Bueno, arratsaldeon, ongi etorri eta eskerrik asko, eguzkia kanpoan dela honea sartzeagatikan. Ezagutzen ez gaitu zuen ontzat sortalde gea, Usurbileko energia berriztagarrien komunitatea. 2023an sortu ginen, eta gaur egun ja 86 bazkide gehala esan dezakegu. Usurbileko udala, Elluiar Fundazioa, herriko merkatari ezberdinak, normanako pertsonak, eta, pixkanak ari da zabaltzen, gure ekimena. Herritarren parte hartzetik abiatu zana, eta, gaur egun ja, gure lehenengo energia fotovoltaikozko instalazioa, martxan jartzear gaude. Eta, gaurko saioa pixkat kokatzeko, sortaldetikan, beti nahi izan dugu, energiaren inguruan hausnartu, elkarrekin, gure zinegonak, zalantzak partekatu, eta, horren arira, duela gutxi Fran Bakero gonbidatu genuen, eta Bideaz y Renovables dokumentala ikusteko aukera izan genuen, behakin gero amaieran solastu ginelarikan. Eta, gaurkoan pixkat bide horretatikan, jarraitzen dugu, trantsizio energetikoa bai, berriztagarriak ere nahi ditugu, baina nola, hori da pixkat zalantzan dagoena, eta, hemen gonbidatu ederrak ekarritugu, eta, pixkanaka saioakin hasiko gea. Bai, nik uste dana esan dezula, beraz, ez doa errepikatzera, azkenean eztabaida izango da hemen interesgarriena, hori da gauza, energia transizioa beharrezkoa dugu, energia fosilek berotegi efektua dela eta karbono isuriak direla, eta ondorioz klima larrialdi batean gaudelako, eta beste aldetik energia fosilak gure bizimoldea eta kontsumoaren oinarria izan diren energia fosil horiek bukatzear daudelako. Azkenean ez dakigu noiz bukatuko diren, baina zaku finito bat izanik, da gutxituak dira eta akabatzeko bidean doaz. Beraz, energia transizioa garatu eta burutu beharra daukagu. Eta transizio guztiak dute kostea, ez da, lasne? Da kalteak zeintzuk dira, ez? Jasangarriak aldira. Beraz, energia transizioa bai, baina nola? Nola sortu, nola kudeatu, nola gizarteratu, nola egin ekosoziala, ez? Ala delako, ezkenean. Lerroburu honekin ditugu punta-puntako 3 hizlari, Euskal Herriko 3 hizlari, lehenik eta eskerrik asko, sortalderen gonbidapena onartzegatik, eta hemen onera etortzegatik. Eta, aurkezpenak egingo ditugu, ezagunak dira, baina askar. Hemen horrenez urren, Aitziber Sarobe, biologoa eta zientzietan doktorea egun, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultatean. Pentsamentuz eta ekinbidez natur kontserbazionista. Gaztetatik Zarauzko Arkamurka naturalkarteko kidea eta beranduago Naturkon Gipuzkoako natura talde eta talde ekologisten elkarteko partaide eta ordezkaria. Egun, biodibertsitatearen galerarekiko garapen iraunkorraren paradigmak duen itxutasunaren kontra diardu. Erdian Iñaki Barcena Hinojal daukagu, Erandiotarra, ezta? Zuzenbidean lizentziatua eta gizarte eta politika zientzietan doktorea eta lan legepeko katedraduna. Irakasle eta ikertzaile lanak egin ditu Euskal Herriko Unibertsitatean, lehenik zuzenbide publikoaren eta nazioarteko ikasketen sailean, eta gaur egun politika eta administrazio zientzien sailean, non zuzendari izan zen 2009 eta 2011 artean. Ikertzaile irakasle bizitaria Bretainia handiko Bradford Unibertsitatean, Hamburgon eta Nevada. Parte hartuz ikerketa taldeko kide eta koordinatzailere izan da. Gaur egun Ekopol, ekonomia, ekologia, politikoa, Ekopol, disiplina arteko taldea koordinatzen du Euskal Herriko Unibertsitatean. Ekologistak martxan eta EH-ko gune ekosozialistako kidea da. Markel, gaztena, ez? Markel Peñal Barretes. Not last, not least.
Markel Peñalbak Euskal Herriko Unibertsitatean ingenieritza industriala egin zuen, ikasi zuen, eta master aurreratua du itsas energia berriztagarrietan Ensta Bretagne, Frantzian egina. Urtebete aritu zen ikerketako laguntzaile gisa TU Claustalen, Alemanian, energia biltegiratze proiektuan, eta beste 8 hilabetez olatu energiako ikerketa praktikante teknalian. 2018ko irailean doktoretza eskuratu zuen, 4 urtez olatu energiako biltzaileen Wave to Wire modelaketa eta kontrolaren inguruan lan egin ondoren. Ocean Energy Research Zentroan, Nui Maimnuzen, Irlandan. Gaur egun, irakasle eta ikertzaile Mondragon Unibertsitatean. Bueno, aurkeztuta, ikusten dituzue, pentsatu zenbat galdera egingo dizkiegun, aurretik eta gero aurretik pentsatu ditugunak eta orain sortatuko zaizkigunak, ezta? Ekitaldiaren dinamika izango da 15 minutu dituzte bakoitzak, beraien ikuspuntu aurkezteko, hain zuzen ere mai inguru moduan jarri dugu bigarren ekimen hau, ikusteko, ikuspuntu desberdina daudela, ezta? Energia berriztagarrien inguruan, transizioaren inguruan, eta guztiak ezagutu behar ditugula. Orduan, bakoitzak bere ikuspuntua aurkeztuko du, 15 minututan, banaka, eta ondoren, ordu erdi izango dugu, hiruren arteko eztabaida izateko. Elkarri galdetu, interpelatu edo galdetzeko. Ordu erdiz. Eta azkenik, eta ondoren, zuei mikrofoneriko dizuegu, galderak egiteko eta eztabaida bat zatzeko. Iñaki hasiko da esan dugu? Itziber. Iñaki hasiko da, Markelek jarraituko du eta Itziberre bukatuko du. Txaringo dugu pixka bat. Ordu, Iñaki, zurea da hitza, 8ko txikian 2 bertso, azteko. 8ko txikian? Broma da. 13 minututik hasi, nik, arratsalde on guztioi, ninaz hemen Eranjotarra eta Bizkaitik etorritako bakarra, eta gaur Atletik jokatzen du. Baina, oso pozik etorri naz, eztabaida hau ezinbestekoa da, nik uste dut Euskal Herriko auzo, hiri eta bailara guztietan eman beharreko eztabaida da, guri tokatzen zaizkigu. Nik 4 burutazio, 4 puntu ikutu nahi nituen, igual 15 minutu badira, igual 3 egingo ditut, eta gero laugarrena utziko dut eztabaidarako, ez? Lehenengo da eztabaida terminologikoa, ez? Transizioa. Transizioa da leku batetik bestera joatea, edo abiatzea. Baina nondik nora goaz, ez? Badago emakume ekonomilari bat, frantzesa, Genevieve Assam, nik ezagutu nuen aspaldin, eta berak influentzia izan du, gainera, Ipar Euskal Herriko mugimendu ekologistan. Eta berak bezaten du, transizioa izan beharrean, erabili behar dugula, ekologistok erabili behar dugula, metamorfosia. Hau da, benetako aldaketa formala eta sakona. Eta, hor esango nuke, berak planteatzen duen moduan, nahi dugun mundu justo disberdin hori, kapitalismotik aruntza doana eta dagoena, azmeztu behar dugun hori, horrek eskatzen du transizio energetika berezi bat. Eta gaur egun ikusten dugu, onutik Europar Batasunera eta handik komunikabide nagusietatik azkenengo hori, usurbil bezalako herrira, edo auzo Zubieta edo Añorgara, guztietan eztabaidatzen dela transizio energetikoaz. Eta nago hori ari garela, irudikatzen, ari garela planteatzen, seinalatzen, adierazten gauza diferenteak. Hori gertatu zaigu garapen sustengarriarekin, hori gertatu zaigu demokrazia parte hartzailearekin. Edonok erabiltzen du, adibidez, beti esan digute garapen sustengarria da oreka bat
ekonomia, gizartea eta ingurumenen artean. Ez, garapen sustengarria izan da, diskurtso ofizialean, hazkunde ekonomikoa eta hazkunde ekonomikoa, hori baino ez. Orduan, badaude transizio energetikoari buruz eta badaude proposamen desberdinak, baina horiek ez dira, nire ustez, pisu berdina, ez dute pesu berdinik. Duela liburu, ekarri dizuet liburu bat, gero, lau ale ekarri ditut, bi euskeraz eta bi erderaz, nun aspaldiko partez gure ikerketa taldeak egin zuen transizio energetikoen, holako sailkapen bat, ez? Transizio energetikoak egon dira, ez? Petrolea baino lehen, uranio eta gero, egon dira, baina orain dagoen, edo martxan dagoen, transizio energetikoa guztiz diferentea da. Goaz energia disponibilitate gutxira goaz, ez gehigarrietara. Hor daude, eztabaida batzuk, iraganean egon dira. Gaur egun transizioa daude eta egongo dira. Eta eragileak oso diferenteak izan daitezke. Hemen usurbilen komunidade energetiko bat ari zarete eraikitzen, eta eragileak dira bertoko hiritarrak, ez? Beste leku batzuetan estatuek, gogoratzen baduzue, Kuba, 1990ean petroliorik gabe gelditu zen, Sobietar Batasunak utzi zion petrolio bidaltzeari, eta Kubak egin behar izan zuen bere transizio energetiko gogorra. Eta egin zuen plan bat zeukalako. Bigarren burutazioa, energiaz ari garenean kontuz, ez gara elektrizidadeaz ari. Elektrizidadea gero Markelek ingeniero moduan azalduko ditu gauza horiek, ez? Baina ari gara edozein gorputz, edozein sistema duen lan ahalmenaz. Hori da, hiztegiak esaten duena, ez? Eta, hor daukagu eztabaida oso zabal bat. Zientzia desberdinen artekoa, ez bakarrik ingenieroak, ez bakarrik biologoak, ez bakarrik fisikariak, baizik eta guztion arteko eztabaida oso sakon bat, eztabaida zientifiko bat, eztabaida sozial bat, eta eztabaida politiko bat, dimentsio ugariekin, zeren, hori, lehen esaten duena, jendeak pentsatzen du, elektrizidadea eta energia gauza bera dela. Eta hori da, horren aitzakin nagusia da, problema nagusia da, komunikabidek eta enpresa nagusiek zer saltzen duten, ez? Beitu, hori da, hortzi akizu, gure ikertaldeko laguna izan zen, orain beste ikertalde baten dago, ingenieroa, berak esaten du, energiaren sisteman, da, izeber edo izozmendi bat bezala, bakarrik ikusten dugu 7%. Gure etxean erabiltzen ditugun tramankulu elektrikoak eta berogailuak eta bar. Baina azpian ez dugu ikusten, gure arropa egiteko, gure garraioa erabiltzeko edo beste hainbat eta hainbat zerbitzu industrialak edo ez industrialak horren azpian daudela. Eta energia sari garenean pentsatu behar dugu ez bakarrik sistema elektrikoetan, baizik eta gure bizitzarako behar dugun energia. Energia endosomatikoa, hau da, gure bizitza mantentzeko behar dugun elikadura edo berotasuna, edo exosomatikoa da. Orain, hau amatatzen baldin bada, gure bizitzak berdin jarraituko du, baina gure erosotasunerako energia exosomatiko pilo bat erabiltzen dugu, agian beharrez duguna, ez? Orduan, energiaren eztabaidan daukagu bigarren dimentsio bat. Hau da, liburu honetan egindako Alemaniari buruz egindako Alemaniaren transizio energetikoari buruz egin genituen, esperientzia diferenteak, duela 5 urte ikasi azterketa diferenteak egin genituen transizio energetikoak Kuban, Ekuadorren, Alemanian, Katalunian, Euskal Herrian, eta konturatu ginen, Alemanian eta Euskal Herrian iaia berdin, gure etxeko konsumo energetikoa oso bajua dela, 4%, 6%, eta hori da jendearik eskatzen zaiona. Eta hori da komunikabidetan nolabait
komentatzen dana, eta ez da komentatzen alor energetikoan garraio kontuak, eta kontu industrialak, eta, bueno, hor adibidez, dauden sistema energetikoaren dauden galerak, edo gure konsumoan erabiltzen ditugun tramankuluak adibidez, ordenagailu hau, seguru nago ez dagola Euskal Herrian eginda. Seguru datorrela Txinatik edo Asiatik, ez? Eta ordenagailu hau erabiltzeko energia, ekoitzeko energia, ez dagokio Txinari, baizik eta erabiltzeari. Ulertzen duzu, hor dago nolabait neurtzeko trampa bat asko erabiltzen dana. Hirugarrenez, non gaude euskaldunok, hori da bakarrik, erkidego autonomoari dagokiona, ez? Gaude oso altu, dependentzia energetikoan, oso energia gutxi ekoizten dugu gure lurraldean, baina gutxi, pentsatu, non dagoen Suezia, eta non dagoen Finlandia, eta non dagoen Dinamarka. Eta zergaitik ez gara gu bezain industriala edo gehiago dira. Zergaitik ez gara llegatzen euren parametrotara, non dago gure politika energetikoa. Ez? Hori dira galderak. Orduan, hirugarrengo bultazioa. Ondo. Sistema energetiko, kapitalismoak daukan sistema energetikoak ez du inoiz kontutan hartuko baldintza eta muga sozio-ekosozialak. Gaur egun hemen eta Euskal Herrian daukagun eztabaida da hazkunde ekonomikoa pilaketa kapitalista egiteko ze ardatzak jarraitu, zenbat lanpostu sortu, zenbat instalakuntza eta hori da dagoen eztabaida bakarra eta nire gustorako bideratzen ari den transizio teknologikoa antzua da. Ez dugu lortzen, adibidez, gure deskarbonizazioa, ez dugu lortzen inolaz ere CO2ko izurketen jaitziera, ez da, ez Euskal Herrian eta ez Europan. Eta alde horretatik, adibide bat ipintzearren, ez? Duela lau bost urte, Europar Batasunak ofizialki onartu zuen transizio energetikorako energia nuklearra, eta gazetik atatako energia berdeak, energia ekologikoak ofizialki izango zirela, ez? Transizio horretan, ez? Nire gustorako, eta bukatzen dut, sartuko dut laugarren eta azkeneko burutazioa, orain ezkera bertzaleak, esaten du, egon diren aste honetan, aste hauetan, azkenengo, San Prudentzio izan genduen hitzalaldiaren ondorioz, eztabaida asko egon da, eta Arnaldok esaten zuen bezan egunean, implementazio ordenatua egon behar dela. Ni guztiz ados nago horrekin, hau da, baina implementazio ordenatu bat eta justu egiteko lehenengo eta behin. Desaskundearen bidetik joan behar dela, euskaldunok ezin dugu erabiltzen dugun energia hori mantendu, jaitsi behar dugu gure konsumo energetikoa, jaitsi behar dugu modu ordenatu baten gure konsumo energetikoa, eta planifikatu behar dugu beste etorkizun energetiko guztiz diferentea. Esaten dut planifikatzea, zen hauek oso ondo planifikatzen dute, egunero ari dira planifikatzen, baina planifikatzen dute euren irabaziak. Zenbat irabazi behar duten urtero. Urtero, adibidez Iberdrolak edo Repsolek, bi enpresa, multinazional oso nagusiek, irabazten dute gero eta gehiago. Horrek behar du desaskunde bat. Eta alde horretatik, atzo adibidez, hau gero komentatuko dut, atzo adibidez agertu zen, komunikabidetan agertu zen gure talde, ez da, berdin dio, bukatzen dut. Atzo, gure ikerketa taldeak egin berri du bazterketa bat ikusteko zeintzu diren Euskal Herrian dauden enpresa kutsakorrenak. Eta nora agertzen da lehenengo postuan Repsol. Repsol, eta batez ere, Repsolek daukan instalakuntza Muskizen, Petronorren, hori da gehien kutsatzen duena.
Horrek zer nahi du? Hor desaskunde bat egon behar dela. Desaskunde bat egon behar dela eta aldaketa bat. Eta hori, egia da, planifikatu behar da modu justo baten, ezin dute horko langileek pairatu, enpresa horren desaskundea. Baina, eta berdin dio, Iberdrolarekin edo beste enpresa energetiko handiekin, baina hor dago koska, hau da, duela gutxi, nire ezkera bertzaleko lagun oso on batek esaten zidan, Iñaki, zer nahi dugu, Iberdrola eta Repsol arazoaren parte izan edo soluzioaren parte izan. Nire ustez, ez dira parte, ez soluzioa, dira arazoa. Enpresa multinazional korporatibo energetikoek dira gure arazoa. Eta hor dago transizio justu, ordenatu eta sustengarri bat egiteko lehenengo abiapuntua. Hau da, gaur egun gure sistema energetikoa kudeatzen dituzten enpresa hoiei freno jartzea, galtza jartzea. Eta ni bukatu dut. Bale, zuzenean hasiko naiz, ez? Bale, bueno. Uste duen idea kantulautan euskala, baina igual esain ondo. Eta pixkat nota batzuk hartzen ju naiz, baina bueno. Bueno, azte arratsaldeon eta eskerrak ekartzeagatik benetan pozgarria da energiaren inguruko hitzaldi baten, lehen aipatu da bezala eguraldi honekin eta bar, beste jende elkartzea, eta interesa, bueno, aste honetan edo aurreko astean gertatu honekin normala da, baina nik uste dut eskertzeko bala. Eta animoak baita ere sortalderekin, gu sumaitik eguteran ere antzeko zerbait egin nahian gabiltzen, bueno, martxan dago, eraikita dago, ez dago martxan. Falta zaigu kablea sartzea sarera, baina, bueno, animo eta babes guztia eta behar dezuen erako badakizuela gauden. Nik hitzaldi, nire 15 minututxo hauen nahi manatu 3 zatitan, baina igual hasiko naiz, hasieran aipamentxo bat egiten, larrialdi klimatikoa. Larrialdi klimatikoan gaude, benetan isuriak dauden, bueno, atmosferako isurien edo karbono kontzentrazioa benetan da larria eta benetan da erantzun bat emateko egoera bat sortzen duna. Beraz, erantzun hori eman beharra dago eta erantzun horrek dauzka bi arazo. Eta da, bat, oso erantzun sakon bat exigitzen dula. Aldatuko ditunak, gaur egun bizitzeko dauzkagun ohitura batzuk, eta bigarrenak, eta ohiturak egin dut kulturalak baitare, eta bigarrenak erantzun horrek exigitzen dula sekulako abiadura. Ez daukagulako kasi denborarik. Vale? Eta kontestu hortan pixka bat, transizio ekosozial bat dago, eta transizio ekosozial horren adarretako bat, transizio energetiko bat, horren inguruan hitz egitea etorri gea, eta etorri naiz. Eta hor barruan nahi dituen planteatu 3 punto nagusi, 3 ardatz nagusi, baina jungo naiz kontestualizatzen. Ingo de kontestualizazio sozial bat lehenbizi, gero energetikoa edo isurien inguruko horrelako kontestualizazio bat, azken baten realidade bat plasmatu datu batzun bitartez, eta gero nik, azken hitzaldietan eta bar, proposatu edo planteatzen dedan horrelako gutxienez eztabaida hau ordenatzeko modu bat. Eta eztabaida hori ordenatzeko nik uste lehenengo gauza, eta nahi nun kontestu sozialakin hasi, onartezina dela azken pare bat astetan eta horren aurretik ere bai gertatu dana. Eta uste eztabaidara ez dula esertxere laguntzen. Eta beraz hori oso gogor kritikatu behar degula, eta hain hitz egiten Aritz Otxandianok jasandun erasoan, eta horren ondorioz gertatu dan gauza guztiekin. Eta hori datorrela, modu baten, giro politiko sozial bat sortu dalako energi berriztagarrien inguruan. Eta giro hori sortzen da, artikulo batzun bitartez, sortzen da ekintza batzun bitartez, eta uste eztabaidara ez dula bat ere laguntzen. Eta uste posizio guztiak diala legitimoak, nerea bezala beste batena, parean dagondana. Baina uste, marko bat jarri bertzaiola eztabaidari. Ni saiatuko naiz marko lako intelektual bat edo ideologiko bat jartzen, onartuko dituna posizio ezberdin horiek. Baina uste lehenengo gauza esan behar dena dela, ez dindala onartu edo zer gauza. Eta muga batzu daudela, eta muga horietatik pasatzen dena, ez dula eztabaidan parte hartu behar. Bigarren gauza izango zen kontestu energetiko bat planteatzea, isuriena. Eta, Iñakik egin du horrelako sarreratxo bat, eta aprotxatuko hortik jarraipen bat egiteko. Hain zuzen, kapital fosil hori da fokuan jarri behar dana. Kapital fosil horrek sortu du gaur egun daukagun egoera hori,
aldaketa klimatikotik hasi, munduan dauden ezberdintasun guztietara pasa, eta gainontzeko, hemen eztabaidatuko ditugun soluzio bat behar duten arazo horiek guztiak. Beraz, kapital fosil hori, eta bere inguruko industri eta gauzak egiteko modu hori jarri behar dugu fokuan. Eta Euskal Herria ez da desberdina, zentzu hortan. Euskal Herria ere barru-barruenu sartuta dago egoera hortan, kontestu hortan. Datu batzuk oso askar pasatzeatik. Nafarroa da salbatzen dana, bere garaian, implementazio haize iturri edo haize energia turbina pila bat jarri zelako 20 urte hitzeiten ari gera, hortik aurrera ere bai, besteak beste, Siemens Gamesa sana, Nafarroan zegoelako kokatuta, eta bar. Baina horrek albidetu du gaur egunean bere energiaren ia 80%, bere elektrizidadearen 80%, beraiek sortzea, beraien lurraldean eta beraien energi iturriekin. Baina Euskal Autonomia Erkidegoan egoera negargarria da, eta negargarria da, energi dependentzia 80%tik gorakoa da. Ondela gutxi atera da txosten bat esaten duna 16%, 17% iristen dela energi berriztagarrien kuota sistema elektrikoan. Eta ez da egia. Bueno, bai, egia da. Baina hemen sortzen duguna ez da 10% iristen. Orduan, trampa gure buruare egiten baldin baizkiogu oso ondo. Baina ez du solucionatzen ezer. Eta trampa hori balio zuten bezala, pareko trampak ere ez dute balio. Vale? Euskal Herrian, eta batez ere, Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun egoera energetikoa da negargarria. Eta izan da azken 40 urtean eta jarraitzen du izaten. Zenbateraino izango da, energiturri batzuk, euski energiak eta haize energiak ematen duten edo daukaten potentzi instalatuak gora egin beharrean bera egin dula azken 20 urtetan. Claro, zentral batzuk itxi dialako, turbina batzuk beren bizitza bukatu dutelako eta kendu dialako. Eta gehiago ez dalako instalatu. Orduan, nahi edo nahi ez tokatzen zaigu garai bat, nun energi berriztagarrien zabaltze oso zabal bat emango da. Eta hori sartuko nahi sortan, Baina hortik aurrera, esan behar dira baita ere beste egi batzuk. Eta kuantifikatzen balin baitugu, eta lehen Iñakik aipatu du horrelako kontsumoan oinarritutako aztarna bat, Eta hori kuantifikatuta dago. Eta hori kuantifikatuta ikusi dana da Europak dauzkalak gaur egun, isurien goiko punta, edo pikoa, 1979an izan zula. Hortik aurrera, isuria jeisten ari dira, pertsonako. Hau da, karbono isuri baliokideak pertsonako Europan, 1979tik aurrera jeisten ari dira. Ez behar bezain askar, erabat ados, baina jeisten ari dira, eta hori realidade bada. Hori kuantifikatuta dago, eta konsumoan oinarrituta, ez Txinan deslokalizatu ditugulako produkzio, konsumoan oinarrituta. Efizientzia, teknologikoki efizientzia lortu dialako, beste modu baterako, gauzak egiten dialako, berriztagarriek izan dutelako sekulako eragina batez ere herrialde konkretu batzutan, eta bar. Baina hori realidade bada. Txinan bertan, ja ikusaten ari dira urten edo urrengo urtean, per capita isuriak ere, nolabait, joko dula puntu gorena. Eta ja hasiko diala, urrengo urtean, gotazien espada gotazazpien, ja beruntz hasiko dala. Txinak gaur egun, naizta, diferentzia ondinarekin, isuri baliokideetan, karbono baliokide isuritan, pila bat azten arian, gehien azten arian herrialde izanagatik ere, oraindik ere Europa baino gutxiago kontaminatzen du. Naizta Europa goiti bera egon. Eta berdin, estatu batuekin konparatuta, zer esanik ez, baina estatu batuak beraiek ere, behin aztarna jeisten ari dira. Per capita daukaten aztarna. Eta hori realidade bada, eta hor dago paradoja bat. Eta realidadea, zoze balin badauka da egoskorra dala. Eta paradoja hori reala da, eta paradoja bada herrialdea beratzak, deslokalizazio hori kontuan izan da ere, ekonomia azten jarraitu dutela, beraien isuriak, per capita isuriak murriztuz. Eta hori, Europako herrialdek ia guztietan gertatzen ari da, estatu batutan ere gertatzen ari da, eta pixkanaka Txinan gertatuko da. Orduan, hori ere, realidade bat eta paradoja bada. Horrek ez du esan nahi, gaur egun arteko bidea jarraitu behar danik. Seguraz, besteak beste, desakoplamendu hori eta batez ere isurien berapen hori oso motel ematen ari dalako, eta desde luego ez digulako emango Parizko akordioa, eta ez beste inungo, guk eure buruari markatu dizkiogun muga horietara iristeko. Orain momentuan, daukagun desakoplamendu horrekin ere ez gara iristen. Orduan, hori, nolabait, azpimarratu behar da, bide bat badago, baina asko sakondu behar da bide hortan. Eta bide horrek, aldaketa desente ekarreko ditu. Eta hemen sartzen naiz pixka bat, realidade horri aurre egiteko, nik, batez ere Euskal Herrira begira, inai nuken proposamena. Eta Euskal Herrira begira inai nuken proposamenera, edo beto zan da, Euskal Herrira begira, behar degun eztabaidara inai nuken proposamena, baita ere kontestu baten jartzen da, Euskal Herria herri industrial badala. Eta herri industrial bada, eta badakit Iñakik hemen jarri dula grafiko hori izan bai, Suezia ere bai, eta egia da.
Nik ez defendituko Euskadik daukan energia konsumo mantendu behar dunik. Hain ez izaten Euskadik daukala, Euskal Herriak daukala bere idiosinkrazia bat, herri industrial bat izatearena, eta herri industrial bat izateagatik ongizate bat lortu dugula. Eta kontuz, ongizateak ez nezari izaten aberatzak, iPhoneak, ordenagailuak, kotxeak, eta ez dakizar. Hain ez izaten osasuna. Hain ez izaten hezkuntza. Bizi, alfabetizazioa munduan, azkenengo hamarkadetan, igo da, eta gaur egun da, munduko bizoriko alfabetizazioa handiena dagona. Eta hori ongizatearekin lotuta dago. Eta hori energia konsumoarekin ere lotuta dago. Osasuna ere, inoizko bizi esperantza luzeenak dauzkagu momentuan, eta inoizko ume hilkortasun tasa bajuenak. Eta hori, ongizatearekin, eta beraz energia konsumoarekin lotuta dago. Berriz, ez naizari defenditzen gaur egungo eredua, edo gaur egun konsumitzen dugun eredua. Baina, erabat desakoplatzea ez dala posible, bai defenditzen dut. Eta minimo batzu beharko ditugula, ere bai. Eta behin minimo hori definitzen ditugula, dauzkagu bi aukera. Eta bat da, oain arte egin degun egin, azkenengo 40 urtean, hau da begiak itxi eta esan, bai, baina ez. Horge nik ez den nahi aldatu, nik ez den nahi berriztagarririk, eta nik nahi kotxean ibili, eta nahi argia piztu, eta nahi kalefazioa jarri. Se akabo. Hori da aukera bat. Hori da bat. Bigarren aukera, da esatea, ez, arazo bat daukau. Euskal Herrian arazo bat daukau. Arazo energetiko oso potente bat daukau. Eta da, zezendaria da hartatik heldu, eta esan nola man behar diogu buelta honi, mantenduta gure idiosinkrazia industrial hori, eta horrek ekarri digun ongizate eredua. Hori mantenduta. Eta hor, nik uste dut, zintzetasun intelektual minimo bat aplikatzen badiogu gure diskurso guztieri, segituan kontratuko da, lehenkoak ez dula balio, nahiz eta bidea errexena izan, eta bigarrena, nahiz eta ekarriko digun lokatzetara sartzea, eta nahiz eta ekarriko digun inkluso momentu jakin askotan, gure posizio ideologiko eta ez dauden posizio batzuk hartu behar izatera, hartu edo gutxienez onartu behar izatera, hori izan behar da bidea. Ez? Eta hori da ni planteatzen dudana. Orduan, bigarren alternatiba da komplexuagoa. Ekarriko dizkigu egoera personal batzuk zailagoak dianak, asko zerosoago da esatea, bueno, nahi zuena egin, nik hemen segitzen den ere bizitzakin eta kito. Baina horrek ez du ezer aldatuko. Eta beraz, nolabait, personalki, etikoki eta intelektualki uste ez dula ezer aportatzen ez da baidara. Eta horrek ekarriko dugu beharrezko dela konsumoa murriztea, era bat adoz. Konsumoa murriztea, transizioko soziala hitz egiten duen 90% esango dizue, bueno, zerbait izateatik, baina esango dizue konsumoa murriztu behar dela. Oain, galdera da, zenbat eta nola. Inork ez du planteamendu serio bat egin, zentzu horretan. Bigarren nahi, iturri berriztagarriak zabaldu behar dira. Era ordenatu bat, enia doz nago, eta era ordenatuak esan nahi du txikiak, hau da autokonsumoa, ertainak, kooperatibak, sortalde bezalako kooperatibak, komunidade energetikoak, eta bar, baina hundiak ere bai. Eskalaz hitz egiten degunean, askotan hitz egiten dugu parkeek daukaten eskalaz, tamainaz, baina sekula ez da hitz egiten transizio honek daukan eskalaz. Hau da, ez dakit konstientegean, baina kalkulo txikiena eginda, txikiena, esan nahi, simpleena, gaur egun konsumo eredua, konsumo maila, erdira jetxita ere, 5 aldiz handitu beharko genuke Euskadin daukagun, Euskal Herria markatu daukagun, parke berriztagarria. Haize turbinak, eguzki energia panelak, eta bar, 5 aldiz, handitu beharko dugu. Konsumoa erdira jetxita. Ni papel baten idatzin dezake, konsumoa erdira jeistea da planteamendua. Aber, zein dan bidea konsumo erdira jeisteko. Bidea zaila. Nik ez dezaten ez da nik egin behar, eta uste pedagogia handiko lan bat dagoela atzetik, baina desde luego uste dut, eta hau da netzak klabetako bat, ez dala azkar emango dan zerbait. Eta reakzio azkar bat gutxienez behar dugu. Orduan, paraleloan jun beharko liake, la reakzio azkar bat, berriztagarrien zabaltze bat, isuria murrizteko, eta beste bat, epe luzeagoko lanketa sozial, kultural eta pedagogiko bat dana, desaskunde hori posible izan dadin. Baina desaskunde hori gaurti biharrera, gaurtik 10 urtera, nik ez dut posible ikusten. Eta esango dizue zergatik, gero 3 ardatzen nagusi jarriko ditu alako, bale? Baina horrez gain behar ditugu autobus eta trenak, behar ditugu azpiegiturak garraio publikorako. Behar dugu automobil parke pribatuak murriztea, baina horrekin batera beharko dugu automobil parke pribatu hori elektrifikatzea. Eta hori realidade bada. Beharko dugu baitaren jaki komentatu bitun, iturri berriztagarri termikoak. Hau da, energia elektrikoa, elektrifikazio bat emango da, eta gaur egungo aplikazio asko pasatuko dira elektrikoak izatera, baina hala ere egongo dira beste aplikazio asko gaur egun oso normalizatuta barnerauta dauzkagunak,
termikoak dianak. Eta horrek esan nahi du, energi termiko berriztagarria ere sortu beharko degula. Zatitxo bat geldituko dela gasakin eta bar, igual, bai. Baina minimizatu beharko da aldegun guztia. Eta horrek esan nahi du, energi berriztagarri termiko potentzial oso altua. Eta azkeni biltegiratzeko sistemak. Eta hori ere, ezingo diogu muzin egin horri. Eredu bezala itzalketa honen inguruan, berriztagarriak ezin duen dute portzentaia bat pasatu zarea desestabilizatu gabe. Bueno, Kalifornian azken 120 egunetatik 85, 100, egota laborduak, egota 100 energi berriztagarri osatutako mix baten oinarritu da, eta 120 egunetatik, ez dakitian, 56 edo horrelako zerbait konsekutiboak. Hau da, hilabete terdi, gelditu gabe 100 berriztagarri etan bakarrik oinarrituta energi mixa. Zein da klabea? Almazenamendua. Eta almazenamenduakin lortze dute egunez eguzkiak sortzen duenak gauez konsumitzea. Eta balantzatzea egun osoko konsumoak, eta esan dizu dena, 55 egun jarraian. Orduan, orain planteatuko ditut oso azkar hiru ardatz nagusian niretzat eztabaida honen zentro non behar dutenak. Vale. Aztarna ekologikoan ardura hartu behar dugu. Guk, aztarna ekologiko oso potente bat daukagu Euskal Herrian. Eta eztabaida honi begiak izten dizkiogun bitartean, aztarna horren ardurarik ez gehiari hartzen. Eta aztarna horren ardura hartzeak esan nahi du, besteak beste, beharko ditugula fosil garbiak dian energiak, eta beharko ditugu, claro, hemen inoiz ez da hitz egiten gure dietan inguruan, baina hor ere, badago, eta ez naiz, ez dian ere, mesanotxeko autoreak, baina hor zate dute baita ere, dieta vegano batera saltu inbarko dala. Orduan, aztarna horren ardura hartu behar dugu, bai, ala bai. Eta hori momentutan ez da gertatzen ari. Bi, transizio honetan edo eztabaida honetan oinarrizkoa izan behar du, eta indiskutiblea da emaitza zientifikoa. Hau da, zientziak esaten balin badu, 100 berriztagarria dana, posible dela eta komenigarria dela, eta zientzia ez naiz ni, zientzia da IPCC, hori ezin da eztabaida, emaitza zientifiko bat ezin da eztabaidatu. Eta oinarrian, diskusio guztien oinarrian, posizio ezberdinak egon daitezke, baina oinarrian zientziak egon behar du. Eta hirugarrena da, demokratikoki egingarria, eta ez nahi zari hauteskundei buruz egiten, baita ere, sakonduko dugu behar balin bada. Baina ez nahi zari hauteskundei buruz egiten, hainez, edakargarria dan zerbait buruz egiten, eta desaskundeari buruz egiten goet. Zenbat pertsona konbentzituko ditugu desaskunde potente batera joateko hurrengo 10 urtetan. Eta jentzia konbentzitzez badegu, gure transizio horrek ez du balio, ez da inoiz egikarituko. Nik horri baten idatziko dut, oso lasai geldituko naiz, eta ingo dut oso lasai, baina ez da inoiz realitate bat izango. Orduan hor, badaude horrelako kasuistika batzuk. Eta adibide garbiena eta bukatzen dute, ja komunidade energetikoak, hemen ez dakit nola zabiltzaten, ez da denbora eduki hitz egiteko, baina Zumaian 600 pertsonantzate planta bat sortu zen, eta 120 apuntatu dira. Orduan, ni eta gu alde gaude, komunidade energetiko, kooperatiba energetiko, baina gero parte hartze bat egon behar du baita ere. Eta parte hartze hori ez balin badago nahi du, realidade horrek ere, ez daukala igual gure planteamendu edo gure soluzio horiekin atxikimendu ondirik. Orduan, hori ere realidade bada, eta hori aurre egin behar zaio. Beraz, hau dana esan da, nik hiru ardatz hori eta oinarrituta eztabaida bat egon behar dela. Ez daukat inongo dudarik, eztabaida hori usteet oso azkar eman behar degula, hasi behar degulako ja lanean, eta usteet egin dezakegun gauza okerrena dela inmobilismoa. Hain zuzen, azkenengo 10-20 urtetan egin deguna. Hau da, eztabaidatu, baina ezer aldatu ez. Eta bakoitza bere posizioan eroso egon, lokatzetan inorrez sartu, eta bakoitzak lo egin lasai, ni nire posizioakin lasai, ni nire jende artean lasai, eta kito. Eta horrek, immobilismo batea garamatza, eta garamatza izatera, inakik erakutsi duen bezala, munduko aztarna handienetako bat. Eta horrekin distu. Bueno, arratsaldeon, da eskerrik asko zuire etortzeagatik, eta guri kasu iteagatik. Espero. Bueno, ni zuzenean lurralde plan, energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala helduko jot, hori dalako jundaneko 3 urtea ni hemen erromez eukinaun gaia, eta bai, hitzaldiak, solasaldiak eta artikuluak idazten. Ez dakit giro bat sortzen edo ez, baina nahi baldin bada intelektualki zintzoak diren eztabaidak mantendu, nahi baldin bada gizartean gai batzuen inguruko eztabaida aberatsak izan, lehendabizi egin behar dana da herriari hitza eman. Niri inok ez dit eman, gai honen inguruan parte hartzeko, deliberazio prozesu batean parte hartzeko aukerarik, ez da eztabaida batean egotekorik ere, eta gu hemen hitz egiten ari garen bitartean 110 proiektu baino gehiago ari dira izapidetzen gaur administrazioan.
Honekin ez dut esan nahi inor seinalatu behar danik, inoren kontra ez da gutxiago ere, herri hontan hortik lehen ere nahiko izan du, baina egia da, gauza batzuk nola iristen diren lekuetara, ez dira ala pentsatu gabe iristen, nik ala pentsatzen dut behintzat. Hori esan da, bueno, azken hitzaldia Donostian izan nuena, eta Mikel Oterokin izan zen, nik diapositiba planteatzen nuen. Eta nire ustez, energia sistemaren inguruan daukagun diagnostikoa zuzena da. Horrezta, ez da bai da, nik enuke segundu bakar bat ere galduko horretan. Baina horri egintzaion planteamentua, lurralde plan sektorial horren bitartez, ez da zuzena. Ez da atera bide egoki bat. Eta nola justifikatzen den, gezurrutxa da, nire ustetan mintzat. Eta uste dut, zintzotasunez onartu beharko genukela hori. Zergatik da diagnostikoa zuzena, argia da, ez dugu ekoizten kontsumitzen dugunaren, apenas, 100% ez gera izten, hori horrela da. Hori hola izan da, bueno, badakigu gaina, jatorri fosileko erregaiak, baliabideak eskuratzeko, eta bestelakoak ere, gero eta zailtasun gehiago ukiko ditugula. Bueno, globalizazioari dagokionez, hoien eskuragarritasuna ere zalantzazkoa da, alako testu inguru zera bat biziomen dugu, ez? Bai, ziurgabetasuna handikoa. Zezan nahi honekin, bueno, onargarria da, krisi energetiko argia bizi dugu, eta itzalaldia gaina horri neurria jarri dio, ni horren naiz askorik luzatuko. Baina zergatik da planteamentu aukerra. Basteko eta behin, proposatzen duen planteamentu honek ekoizpena ez duelako kontsumoaren gutxitzera lotzen. Helburu bat jartzen da. 2050erako nolabait izan behar dugu gure energia ekoizpenaren 150%aren jabe bai. Baina hori nola egingo dan gertatu aurretik edo planifikatu aurretik proposatzen da horrelako proiektuak egiteko modua, tramitazioa. Eta hori trampa bada. Horregatik ere ustez hau ez dator ezer konpontzera. Ez hori bakarrik, baizik hau guztia, hori Iñakik esan du, mundutik, Europatik, batez ere, datorren haize bolada baten ondorio da. Enpresak dira, hau guztia planifikatzen dutenak, enpresa multinazionalak, Next Generation diru funtsak daude hor. Eta, karo, iritsigea gure lurraldea, enpresa esango genuke, batzun esku ustera, haiek ari dira planifikatzen, sekulako ingurumen eraginak dituen planteamentu bat. Eta horretarako gaina bihurritu dute legedia plan sektorial bat jartzeko plan territorialen eta hirigintza plan orokorren gainetik betearazle bihurtu, hau da tokiko administrazioei euren eskumenak mugatuz. Larria da, nire ustetan behintzat oso larria da. Eta hori esatet, inor gutxi akordatzen dalako ni hona ekartzen arrazoiarekin, natur kontserbazioarekin. Natur kontserbazioarako legedia arraskati bera joan da. Hola, zuzenean. Eta nola zein da prozedura horretarako ingurumen eraginen prozedura horretan, ingurumen txostenak idazteko betekizunak, simplifikatzea eta ahultzea, eta hoien betetzea ardura gaina, ingurumen sailaren arduratik ateratzea. Hori ere larria da. Enpresak dira ingurumen eraginen txostenak egiten dituztenak noski euren interesetarako. Ze arbitro daukagu haiek egiten duten hori? Administrazioak izan behar du noski, baina egiten duten hori zorrotz behatzeko. Hor daukagu, adibide bat, Orantxe Bizkaian, proiektu baten aurrean, Arabako Aldundiaren esango genuke iritzia izan da, onargarria dela neurri zuzengarriekin, Bizkaikoarena datu berdinen gainean, ez dela onargarria, egingo lituzken kalteak itzulezinak direlako. Hemen, eztabaida potolotxoa dago, besteak beste ondorioak itzulezinak izango dialako arlo askotan. Eta esaten dudanean justifikazioa gezurra dela zer esan nahi dut. Bueno, horrekin esan nahi dudana da, hau guztia deskarbonizazioaren eta klima aldaketaren izenean justifikatu dela. Eta klima aldaketa ez dela gaur bizi dugun krisi ekologikoaren, krisi sistemikoaren arduradun bakarra. Eta ez da nagusiena ere.
Zientzia gauza asko esaten ditu, IPCC-ek ere larrialdi klimatikoari buruzko datua asko ematen ditu, baina ez da zientzilari bakarra ingurumen arazoak, ez dira IPCC-en dauden zientzilariak, ez dira bakarrak ingurumen arazoak, aztertzen ari direnak. Hor daukagu Stockholm Resilience Center hau, 2009-tik ari zaizkiguna datuak ematen, hau ere zientzilari asko osatutako talde bada, eta hauek gizakiak etorkizun seguru bat, sistema bizidunen barruan etorkizun seguru bat eukitzeko mugak zehaztu zituzten. 9 muga, hau askotan entzungo zenuten, dagoeneko 6 gainditu ditugunak, 2 gainditzear gaudenak eta bakarra seguru. Bueno, gainditze maila horretan gehien gainditu duguna, ez da klima aldaketa, kutsadura da. Gizakiaren jarduera industrialengatik sortzen ditugun osagai artifizialen pilaketa. Kutsadurak 1000-eratakoak daude. Eta hori da, muga hori da, gehien gainditu duguna. Bigarren maila gainditu duguna, bigarren gehien gainditu dugun maila da, integritate biosferikoarena. Hau da, ekosistemen funtzionaltasunarena. Nahi badugu biodibertsitatearen galerarena hori asko simplifikatuta. Izugarri artifizializatu dugu lur planeta mailan, gure lurraren azalera. Gure herria begiratu besterik ez dago, orain jarriko diotorri lupa txiki bat. 3. dira ziklo biogeokimikoak, fosfatoak, nitratoak hori lehen sektoreari oso lotuta dago, ongarritze sistemari, eta 4. da klima aldaketa. Hau da, gaur egun bizi dugun krisi sistemikotik, deskarbonizaziotik bakarrik aterako garela esateak gezurra da. Literalki. Eta hori, ari baldin magara, trantsizio ekologikorako ministeritzatik, eta hemen lakoa, ingurumen sailetik, ez dira haiek hori azabaltzen ari direnak, baina bai behar besteko egitate honi garrantzia ematen ez diotena. Zergatik diot hau? Bai ministeritza horrek CSIC bezalako elkartekin lan egiten dutelako, edo lakoan hor dauzkagulako, IOB bat, BC3 bat, hau guztia argi adierazten dutenak. Espadakite onartu dezakegu, baina sokeri batetik ari direla, baina nere iruipena beste bada. Planifikazio honetan batzuk badakitela hau, eta ez digutela behar dan bezala erakusten. Honekin esan nahi dudana da, deskarbonizazioa bakarrik ez digula lagunduko ataka honetatik ateratzen. Dimensio hobe guztiak bere horretan landu behar dira, bata besteari lotuta dagoelako. Orduan, kontua da gainera, eta galdera da, ze arrazoi hon dira orduan, hau dana bideratzeko, neko argi daukat, eskala handiko energia berriztagarrien sorkuntza honen atzean dagoena da, sektore ekonomiko batek, energetikoak, dirua inbertitzeko eta teknologia garatzeko ikusi duen aukera, Next Generation diru funtsoien bitartez. Simplea eta komplexu aldi berean, krisi datoz, gaur daño, eta gure gizarte industrializatu hauek behar dute, nondik eta nola garatu, baina deskarbonizazioa eta klima aldaketa eta, horiek, ez dira, arrazoi nagusi izan, behintzat eredu honi begira. Hau gaina ez da berria gure herrian. Hori da kontua. Kapital fosilaz hitz egiten dugu. Baina 17. mendearen bukaerarako, biomasa erretzaren ondorioz guk ja basorik ez genuen, Bizkaia eta Gipuzkoan, bilutsik zeuden, begiratzen badituzue garai hartako ilustrazioak, gure mendiak hutsak daude. Orduan, biomasarekin gure baso guztia txikitu genitun, eta errekak ala modu zutzi. Gero lehen industrializazioan ikatzakin burdina, zesango dio panik, erandiotik etorritako bati horri buruz, aurreko mendeko hasierako hori espada krisi sozioekologikoa, errekaren alde batean erbioian da bestean ikusten da, hori bai da benetako krisi sozioekologiko bat. Aurra pasasanerako gure mendi guztiak zulatuta, eta gure erreka guztiak kutsatuta. Gero dator, eta horrekin batera, energia esango nuke elektrikoa, eta geroxiago nuklearra. Oendikan batzuk hori horra bueltatu nahi dugulakoan. Hori izango da igual, ekologismoak iragazi duen gatazka bakarrenetako bat, baina odola isurita. Eta oendik hor gabiz, horri bueltaka. Eta 2000 urtearen hasieran, niretzat deja vu batera eraman hau, Josu Jonimaz, eta bere 2002 hartako energia eolikoen plangintza hura. Gure mendiak aizerrotek bete behartzituna, baina ordena prioridadea jarri ordez atzeko zaurre hasizuna. Zorionez, aura ere, hemengo enpresak beste norabide bat hartu orduko desagertu zan gaur daño. Hau da, historia guzti honetan, einbeste urte hauetan, gure energia menpekotasunean aurrera zerbait irabazi dugu. Gaur hobeto gaude, orain dela 100 urte baino. Esango nuke ezetz.
Ez dugu ezer ikasi nahi, eta bitarte horretan, enpresa berdinak edo beretsuak izan dira, hau dana behin eta berriro planifikatu dituztenak. Iberdrola, lehendabizi, bere pantanoekin eta bere garaiaiekin, gero etorri da Repsol, gero etorri da, eta guztiak beti berdinen inguruan gailtza bueltaka. Orduan, honek guztiak ondorio batzu ditu, eta ez da orokorra bakarrik esan nahi dut, ondorio horiek Jaurlaritzak neurtzen ditu, hemen daukazue, 2002ko biodibertsitatearen adierazlen azterketa, zintzilikatuta daukana, 2013 bitartean gure habitatek egin zuten bilakaera erakusten duenak, eta hor datuetan argi ikusi dezakezue. Gure lehorreko habitaten 17% bakarri dauzkagu, egoera onargarrian. Besteak daude ez onargarrian, edo oso egoera txarrean. Aitortuta gaina, apenas ez dela ikertzen, honen inguruan. Hau da daukagun egoera, eta ikuste baituzu, ez dakit nahikoa ikusten dira, baina hor dauzkazue, baso guztien egoerak nola dauden, eta esatizuet, horira egin dugun hori ezagutzagatik egin dugu, ez kalitatea hobetu dalako. Da gu gure ingurune guztia txikituta daukagu, baina eske txosten honetan, honi aurre egiteko jartzen diren aterabideetan, hor daukazue, Natura 2000ko sarea mendatu behar da, espezie mehatxatuan katalogoak egin zeraindik ez dauzkagu. Katalogoak, ez daukagu, ez dakigu zer daukagu mehatxuta, baina laugarrengoan jartzeu, azpigiture berde bat diseinatu behar dela, funtzioan izeko eta lurralde, antolamendurako esparruan interkonektatuko eremu gisa. Hau da, esaten ez eguna da, funtzionalidade ekologikoa irabazteko, babestuta ditugun eremu hori guztiak interkonektatu behar ditugula. Lurralde plan sektorialak honi jotzen dio bete-betean. Ze lurralde plan sektorial hori dagoenean garatuko balitz, hau ezinezkoa litzateke ez gaur, eta ez inoiz. Ze artifizializatuko genituzke, korredore hori, egiteko behar ditugun eremuak. Oan, hau, eta bestein beste. Hau dana esan da, nik azkenengo hitzaldi horretan, uste dudalako badala garaia, modu propositiboan, pentsatzen hasteko, ze diagnostikoan behintzen, nik ez dut ikusten inolako eztabaidari gure artean, uste oinarri batzuk proposatzen ditun, horrelako trantsizio hau egiteko, eta ados nago metamorfosi izan behar duela, Baina, hori, hasi beharko dugun nunbaitetik, eta gutxienez, oinarri batzuk edo onartu beharko genituzke. Lehenbiziko izan beharko luke, energiaren aurrezpenak, kontsumoaren gutxitzeak baldintzatu behar duela ekoizpena. Ezin diala disoziatu bi horiek. 10 bat ere espadugu ekoizten duguneko 8 gutxitu behar dugu gure kontsumoa. Horrek izan behar du filosofia, bestela, alperri gabiltza. Horrez gain, lurraldearen harrera gaitasunera ekarri beharko genuke, gure ekoizpenaren eskala, azpiegituren eskala. 200 metroko aizerrota horiek, kilometro erdiko azalera okupatzen dutenak, horiek guztiak garraiatzeko behar ditugun azpiegiturak, gure lurraldearen orografiak onartzen duen harrera gaitasunetik kanpo dago. Eskala handi hori, horrela planteatuta, horre dituen kalte itzulezinekin jasanezina da, gure lurralde txiki hontan. Hori lurralde gaitasunaren baitan planifikatu beharreko kontu bada. Efizientzia hitz egiten zaigu teknologoen mundutik. Efizientzia lortu behar dugula, baina efizientzia lortu behar da ekoizpen garraio eta banaketa prozesu guztian, eta hor jartzen ez duen desmantelamentuan ere bai. Ze hortaz ez du inokitz egiten. Baina dimensio horretako azpiegiturak eraikita, hoie funtzionatzen usten dioten harin hori gelditzen zaio marroia. Lurjabeari, ojo. Eta haren faltan administrazioari. Ze hemen horren historia industriala badaukagu, eta hainbat lurtzoru industrial daukagu gaur, jarduerari gabe, nork horri buelta emango zai. Horren historiare badaukagu. Trantsizio teknologikoa, bai, beharko dugu ezinbestez, esate zaigu, krisi teknologikoa industrial baten barruan gaudela, baina ekonomiaren birlokalizazio bat lotuta ongo da, eta ekonomia zirkularra erakarri beharko dugu, bai ala bai. Nola? Ez dakit, baina egin beharko dugu. Eta kontsumo gehiena garraioari dagokionez, hor sekulako erronka daukagu garraio sistema kolektibizatzen, eta ziurrenik elektrifikatzen, baina kolektibizatzen, Nik ez daukat egunero, eta Markelek ere ez, garraio publikoan lanera nola joan. Daukagu. Komplexua daukagu, egin dezakegu, baina 2 ordu. Orduan, zuk ere ez, eran dioti Bilbora. Alarra betzotik, barkatu. Honek esan nahi duena da,
trantsizio horrek, Iñakik esaten duen bezala, metamorfosi baten antza gehiago daukala, eta argi dago, beste kultura bat behar dugu, kontsumo materiala energetikoa balioan gaur-gaurkoz, beste modu batera balioztatuko dituenak, eta horrek bai ala bai, politika publikoak eskatzeitu, politika bideratu ezean gure gizartearen metabolismoa, materiala eta kulturala aldatzeko, alperri gabiltza. Egingo dugun bakarra da, daukagun ingurune apur horren endakapen erabatekoa bideratu orduan. Banitun emaitza batzu, baina nik uste hori esan da, nahikoa dela, eztabaidagatik parte emateko, zesaspira jo dute, ez? Kitxo. Ez? Bai, eskerrik asko Hiruroi. Bueno, hor buru batzuk ikusten dituen, itzegin dela, ordu berri daukazue, zuek Hirurok, elkarri galdetu, erantzun, interpelatu, esan dezuen inguruan, badaude modelo desberdinak, ikusi danez, agian, Markel, buruari ematen zenion, haitzi berrek esaten zituen gauzekin, hasiko zara? Bai, arazo gabe, berak ere baki, askotan hitz egin dugu buruz. Ni neurri handi baten, alos nago esan duen zati handi batekin, eta nik aipatu dut, transizioko sozial badago, eta horren adar bat da transizio energetikoa. Eta horri buruz hitz egitea etorria, eta hortan zentratu dut gai guztia. Dudarik ez dago, beste adar batzu daudela, isurienak bezain garrantzitsuak dianak. Eta kontuan hartu behar ditugunak, eta soluzioa jarri behar dizkiogunak. Dudarik gabe, eta era bat adoz. Oain, pare bat kontu, eta, azteko gauz pare bat esan. Figura batzuk hartzen ditugunean, iruditzen zait trampa batzuk egiten nahi gehala. Adibidez, artifizializatuko ditugu korredoreak, hori ez da egia. Simplemente inun ez da epatzen hori. Esan nahi, plan territorialean dauden parke eoliko danak ere egingo balia, uste dut 110 esan dezula proiektu daudela martxan gaur, mundu guztia dakigu 110 horiek, balin badia 110 ez diala ingo inundi inora, ingo diala 5, 6, 7, 8, 10. Punto. Norbaitek begiratu balin badu ze tamaina daukaten, itzaiten ari gea 5 turbina, 8 turbina, hanet, beti, karo, nik esaten balin badet, eske makroplantak dia, baina espalin badet inolako zifrarik jartzen, karo, mundu guztia itortzen zaio burura, Txinako irudi hori, ez? Jota, itxaso bat hola dana plakaz josita. Eta gero ikusten dezu, hori da, hori megabatio bat, katxarro txiki bada. Orduan, makroplantak Euskal Herrian, zoritxarrez, orografiagatik ezin diagin. 200 metroko haize errota planteatzen dira, eta horrek garraio eta logistikoki behar duen guztiagatik suntzituko luke gure orografia guztia. Baita ere, gezurra. Besteak beste, ez dalako. Maten duari gala gu planteatzen inun egin ez diran gauzak. Eta gauza hauek egin dira, aspaldi eta beste lekudan, baina egin da daude. Kalteak izango ditula ez du inor zalantzan jartzen, Hemen ez dago soluzio bakar bat bera ere, kalte egitera egiteztuna. Baina hortik, suntxipen egoera desertiko bat planteatzera jendearen imaginarioan, uste ez dala zuzena. Eta beste ez dalako egia izango. Eta besteari, desmantelatzerakoan, inork ez du ardura hartzen lurjabeari marroia, hori ere gezurra, era bat gainea, eta esango dizu zergatik. Proiektu bat egin behar duen bakoitzak, berdintzait megabatio bat edo 100 jartzeitu zuen, lehengo gauza begiratuko duna administrazioak izango da, zein da zure estrategia hori hortik entzeko kendu behar desunean. Beste gauza bada, 20 urteko, 25 urteko, 30 urteko bizitza bukatzen danean, esango dula norbaitek, eta hori gertatzen ari da guen hemen inguruan eta Euskal Herrian ere bai, repotentziazio bat egingo dugu. Repotentziazio batek esan nahi duna da, turbina horiek sarrak dira, aldatuko ditugu eta jarriko ditugu berriak. Eta hemen inguruan gertatzen ari dianak, pasatzen ari dira, potentzia bikoiztera, turbina kopuruak erdira edo erenera jetxita. Zergatik, turbina handiagoak eta modernoagoa dialako. Baina hori, gelditzen dala hor, izango balitz bezala, hilerri erdoildu arriskutsu bat, eta mendia era bat desastre utziko duna, ez da horrela, ez da ere. Orduan, nik gero punto batzu badaude, ekonomia zirkularrak eta kondoski baietz. Ekonomia zirkularrak lehengoa jarri beharko ditugu, garraioaren publifikazio eta elektrifikazioa, aipatu dut baita ere, ardaz bat bezala jarri beharko genuke. Ez da, baina, egin beharko dugu indarra hori jarri dadin. Baina gero sortzen didan duda hundiena, niri, da,
Ze ni igual hemen kafe bat hartzen azten balin bega ados nago planteamendu batzukin. Desaskundea ingo dugu eta desaskundea oinarriko dugu eta lehenengo helburua desaskundea izan dadila. Eta hori planteatzen dute proiektu politiko askok. Ni igual ados nago. Oain, neri norbaitek ezpadit esaten nola ingo dugun hori urrengo 10 urtetan eta nola konbentzitu behar dugun jendea urrengo 10 urtetan desaskunde potente hori emateko, neri soluzio imaginatibo bezala ondo iruditzen zait. Baina espadu benetan inungo eraginik izango, espadegu inungo mekanismorik edukiko artikulatzeko gizartean hortako desaskunde bat, berriz, daukalako sekulako erlazioa gure ohitura barruan dauzkagun ohitura eta kulturekin. Orduan, noski egin behar degula pedagogia, noski dudarik gabe, eta noski desaskundea helburutako bat izan beharko dala. Baina nik jarri nahi dean markoa da, desaskundea noski baietz, baina desaskundea dala, zoritxarrez epeluzeko estrategia bat. Epeluzea ez dakitzen badea, baina generazio bat edo bi izan litezke perfectamente. Aldatu behar da, bizitzeko daukagun modu, aldatu behar da, pentsatzeko daukagun modu, aldatu behar ditugu desirak, aldatu behar ditugu gure ametzak, aldatu behar ditugu, nolabait, gure helburu personalak hitz egiten ari naiz, bai, eta gero sozialak eta kolektiboak gizarte bezala. Eta hori ez da gertatzen gaurtik urrengo urtera edo 10 urtera. Hori generazioetako kontua da. Orduan, hori noski baietz, eta gainean lehenbailen jarri martxan, hain zuzen horregatik, generazioetako kontua da. Baina, aizaizkigu mundu guzti esaten, hemen Aitzi Berberak jarri duen grafiko hori muga gainditu dian denak, horrek esan nahi du, hasi behar degula eragiten. Hasi behar degula aldaketak egiten. Eta esaten badin badegu, desaskundea oso ondo, baina egala hitz egiten 2-3 generazioetara, zerbait egon behar du hemen, aldatuko duna, epe motzera. Eta isurien eta energi transizioan hitz egiten degunean, da energi berriztagarriak. Eta lehen esan dut, energi berriztagarriak era ordenatu baten, alik eta impacto minimoena eginda. Impacto bat egongo da, Osa, ez korridoreak ez artifizializatzeak eta ez usteak horre hilerri erdoildu bat ez du esan nahi kalterik egongo. Estanik, noskikin berko dira bideak igo ditezen kamioiak, logistikaki, eukidezaten turbina horiek edo uzki panel horiek beraien mantenimendu egiteko gerak eta eta hori impactu bada. Hori inok ez du zalantzan jartzen. Inok ez du esaten magikoki azaltzen dela turbina bat mendi baten gainean. Hori inok ez du esaten. Eta inork ez du esaten ez da ere jarri behar dela turbina bat kalte gehien egiten duen lekuan. Aztertu beharko da, kalte gutxien duen egiten duen, eta saiatu minimizatzen, noski, etapa guztietan, fabrikazioan, bestean horrengoan. Hau da, turbina modernoek, turbina zaharrek baino askoz ere efizienteagoa dira material atletik, energia sorkuntza atletik, eta bar. Baina izango dira energi berriztagarri planta txikiak, izango dira hartainak eta izango dira handiak ere bai. Eta lehen esan dut, eta askotan gustatzen zaizkigun lekutan ere bai, onartu beharko ditugu. Eta azkenengo gauza batekin bukako, planifikazio buruztzen da eta ados nago. Planifikazioa oso garrantzitsua da, baina bi gauza, bat. Planifikazioa egiten, pasatu hor baitugu beste 10 urte, igual hasi behar dugu planifikatu gabe gauzak egiten. Planifikazioa egiteko behar dugu indar politiko bat. Eta ez badaukagu indar politiko hori, eta ezin balin badugu planifikazio bat egin, planifikazioa ez egitea, eta eserrez egitea planifikaziorik ez dagolako, planifikazio baten zai egon gabe gauza egiten azte baino okerrago da. Immobilismoa izango litzak. Eta bi, planifikazioa deukitzak ez du eser bermatzen. Zenba gauza planifikatu ditugu mundu hontan. Hasi maila personaletik, eta kolektibo eta politikotaraino, eta instituziotaraino. Milaka gauza planifikatzen dira. Proiektu pila bat jartzen dira, martxan, idazten dira dokumento, informe eta proiektu pila bat. Baina gero hori, aurrea eramateko, nik idatzen zakapel baten, konsumo erdira murriztu, 2050erako. Eta jende guztia, oso ondo. Eta gero, nola? Zeinek, nun? Eta hori da behar deguna. Eta hori behar dugu, ja da aurten hasita, Orduan, ni ados nago, marko ideologiko baten, baina gero realidadera ekartzea, irutzen zait, ezinezko gala. Eta horrek eramango gaitun, immobilismo posizio batera, beste aukera batzu planteatzea, ezinbesteko irutzen zait. Bueno, Markel, Urola kostan izapidatzen ari dian 3 proiektutatik 2 korredor ekologikoan daude. Nik ez dakit, baimenduko ian, edo ez. Baina bat dao Ernio Izarraitz Gasume korredorean, zainu, korredor ekologikoan dago, Bosta izerrota dira. Artifizializatuko diala, mundu guztian imaginarioan jartzen ari zea, mendia kendu, belarra kendu eta porlana. Artifizializatu da. Hiru turbina, 5 turbina, 8 turbina. Baina hoiek garraiatzeko eta hoiek instalatzeko artifizializatu behar duan lurtzoruak de facto, korredore hori funtzionalidade ekologikorik gabe uzten du biodibertsitatearentzat.
Hori ez dago inungo... Hori da ekologiaren azterketa printzipioa. zientifikok ez du hori esaten. Nola ez. Hori da ekologiaren printzipioa da. Eremu batean, populazio batek ezin baldin badu modu naturalean garatu, eremu horrek populazio horrentzat ez dauka funtzionalidade ekologikorik. Eta hori da guk gaur, esate baterako basoekin daukagun arazoa Gipuzkoan. Ez daukagu bakar bat ere egoera ekologiko egokian, azalera gutxienekorik ez daukatelako basoiek baso bezala. Hoi edia ekologiaren oinarrizko printzipioak. Edozein izakiren populazioak behar du azalera bat eta baliabide batzuk garatzeko. Eta korredor ekologikoak horren baitan definitzen dira. Orduan, lehenengo zango genuke energia eolikoaren lurralde plan sektorialetik energia berriztagarrietara egon den alde bakarra da, garai hartan babestutako natur eremuetan posible zela eta oain ez, baina ahaztu zaie gure babestutako natur eremuak irla txikiak direla. Eta Jaurlaritza beak dio, korredor ekologikoak behar direla biodibertsitatea berreskuratu nahi badugu. Orduan, momentuz egoera hori da, eta ez bakarrik, Aramaiokoa ere, babestutako eremuen korredoretan zegoen, zorionez ez dute egingo. Ez dira bat eta bi, asko dira. Hori bat. Gero, repotentziatzearena, nik ez dauka teknologian alako federik, ez daki noiz arte teknologia hauetaz baliatu daitezken. Dakiguna da iraganean, bestelako teknologia batzukin okupatutako lurtzoruak gero, jabe hoientzat alokairuan zeudenean, marroi bat suposatu dutela eta gehienak espropiatuak izan direla eta udalek bere egin behar izan dituztela lurtzoru horiek urbanizaziorako edo estela erabileretarako egiteko. Hori iraganak erakutsi didu. Etorkizunean nik ez daukat alako federik repotentziazioetan, teknologietan eta besteak beste esaten ari zaizkidalako baliabideak agortzen ari direla teknologia hauek eraikitzeko eta garatzeko hala bedi. Baina gertatu alda. Nik trampatxo bat ere ikustet diskurtso horretan, Markel. Eta da, esaten dugu ni ados nao desaskuntzarekin eta hori izan behar da, iparra edo hortare. Nahi dugu, baina egiten ditugun kalkulo guztiak egiten ditugu gaurko bizimoduaren baita. Hortik ezin gara atera. Hortik ezin gara, asumitu dugu diagnostikoan, hori, luzera begira, ez dala posible, metamorfosi bat behar dugula. Orduan, nik ustet, denbora benetan galtzen ari garela eta planifikazioarenak eskatzen hau. Ze administrazio batek espaldin badu gure lurraldea planifikatu behar edozen jarduera egiteko zertarako dago. Lehendabizikoa hori izan beharko du, planifikatzea bere lurraldearen erabilera, nere ustetan, bertan bizi direnen eta albada biodibertsitatearen gainerako bizidun guztien onuraren mesedetan. Nik uste hori dela, nik behintzat, nire administrazioa helburu horrekin ulertzen dut. Hori gabe, zalantza handiak, zein dan bere funtzio nagusia, ez dut ezinbestekoa dela. Nik, horraino. Nik gauza pare bat esan nahi nituzke, bata desaskundearen konzeptua, ez? Desaskundea ez da nik desiatzen duten gauza bat. Ez da nire programa politikoa, da evidentzia bat, datu bat. Petrolioaren gailurrera ailegatu gara, uranioaren gailurrera ailegatu gara, lur planeta handi honetan, petrolio gero eta gutxiago, gero eta astunago, gero eta hori da desaskundea. Desaskundea esan nahi du, gure energiaren erabilgarritasuna txikitzera doala. Hau da, esan ditugu, historian zehar, izan ditugu beste transizio energetikoak, baina honetan, disponibilidad energetikoa gutxira doa. Pasatu gara biomasatik, eta uraren erabileratik, eta gero ikatza, eta gero petrolio, eta gero uranio, eta dena joan dira batzen. Baina orain goaz, petrolio gutxiagora, uranio gutxiagora, hori da gure etorkizuna. Eta hori da desaskundea energetikoa. Datorren zerbait. Orduan, egingo dugu desaskunde hori modu planifikatu baten, edo egingo dugu Elon Musk eta bere lagunen nahi duten moduan, hau da, bizitza, planeta honetan ezin badugu bizi alizan, joan egingo gara. Martera esaten du berak, ez? Ez, asuntua da, eta ez da trampa ideologiko bat, da evidentzia zientifiko bat, datu, hau da, munduko energia agentziak ematen dituen datuak, hau da, peak oil, hau da, petrolaren gailurra ez da ekologistek asmatutako zerbait. Da, zientzilariek mahai gainean jartzen duten evidentzia bat. Hori lehenengoa. Bigarrena, zuk esaten duzu,
Bai, egia da, erabilera teknologiko guztiek inpaktua dute, baina inpakto berdina ez. Impacto berdina ez. Aizerrota txikiek, ertainek eta handiek ez dute impacto berdinik. Hau da, Petronorrek duen impactoa, eta nik azte buruentan Baldorban ikusi ditudan aizerrota parkeak ez dute impacto berdina. Baina igo zaitez, mendietara, eta ikusi zelako pistak diren, eta zelako, hau da, nik onartzen dut, baina impactoak negoziatu behar dira. Impactoak adostu behar dira. Orain ari gara, ez da baidatzen, ni ados nago zurekin, Markel. Behar ditugu, instalakuntza txikiak, instalakuntza ertainak, eta igual batzuk handiak ere bai. Baina non? Nork eginda eta noren jabetzarekin. Nik asteburu honetan ikusi dituan aizerrota gehienak daukate marka bat, EHN. EHN esan Nafarroan, Salze garaian, eta lehenago sozialistekin zegoen enpresa bat, Energia Hidroelektrika de Navarra, enpresa publikoa. Nafarroako parke eoliko guztiak hasieran publikoa ziren. Gaur egun danak dira pribatuak. Danak. Eta hori da, mai gainean ipini behar den eztabaida bat. Eta planifikazioarekin, betu, Kuban gertatu zen izugarrizko larrialdi energetikoa, 81an, eta badakizu zergaitik atea ziren aurrera. Lehenengo gobernu sozialista zukatelako bere fallo guztiekin, eta nik batzuk ez ditut onartzen. Baina beste alde batetik, plan B bat zeukatelako. Eurek estatu batuen mehatzu horrenpean, basekiten, momentu baten, larrialdi energetiko hori gertazitekela. Guk, Euskaldunok behar dugu planifikazio energetiko bat. Nik esango nuke ekosozialista dana. Zeren, planifikazio kapitalista badago eginda. Eta badago eginda non? PTS horretan. PTS horretan esaten zaio, enpresei, zuek planifikatu, zuek etorri, zuek esan duzun bezala. 100 piko ez dira egingo dira 8, 10, nortzuk? Nortzuk egingo dira? Biztanleriaren protesta gutxien egon diren leku horietan, hor egingo dira parkeak. Hau da, alde batera utzita, beste faktore ambientalak, faktore kulturalak, faktore ekonomikoak, eta hori ez da bidea. Hau da, etortzea Statkraft bat, enpresa publikoa, edo etortzea Repsol bat, edo etortzea Iberdrola bat, esan dira, guk epiniko dugu, hau, zergaitik izan behar dira enpresa horiek, erabakitzen dutena gure herriko energia proiektuak nola egin behar diren. Hori da diskutu behar duguna. Eta hor dago eztabaida bat, ni ustez, esaten duzu, bueno, gero eta aerozorgailu hobeagoak daukagu, bueno, evident, gamesa izan da, hemengo enpresa eredugarria. Batzuk zaharrenok gogoratuko duzue duela 10 bat urte Al Gore ingurumen Nobel saria izan zana, etorri zala Euskal Herrira, egon zan Guggenheim museoan, jaurlaritzak historizko dirutza, 300.000 euro. Ez dakit eman ziote, baina Albert Gorek esan zuen. Euskaldunok oso zoriontsua zarete, daukazuelako transizio energetikoa egiteko baliabide onenak. Iberdrola eta Gamesa. Hori esan zuen, Iberdrola eta Gamesa. Gamesa, ja, Euskal Herrian ez dago. Eta Gamesak izugarrizko galerak eta izugarrizko problemak izaten ari da, bere arazo teknologikoekin. Orduan, zer esan nahi dut? Esan nahi dutena da, Euskal Herrian behar dugun planifikazio da planifikazio ekosozialista bat. Hau da, langileen aldekoa, hau da, biztanleriaren guztien aldekoa, aran guztietan, udalerri guztietan diskutitu behar dana, eta ados nago zurekin, behar ditugu instalakuntza energetikoak denetarikoak. Etxe txikietakoak, udalerri gehienetan, ados nago bebai, ez dakit, Baiara edo komarka guztietan bebai egin behar direlako, eta gero, eta hori da beste eztabaida bat, eta gero, erabili behar ditugu, instalakuntza handietarako, ez haizeak gehien ematen duen leku horiek, bakarri, baizik eta, nolabait, artifizializatuta edo humanizatuta dauden eremuak. Hori da, hau da, Euskal Herrian, zoritxarrez, parke industrial izugarri handiak ditugu leku guztietatik, horiek dira nire ustez, eta hori da gu aztertzen ari gara, hau da, ari gara aztertzen Euskal Herriko teilatuen potentzia fotovoltaikoa,
Eta nik uste dut horti doa asuntua. Eta hori planifikatu behar da, baina esate diazu nork, badakit gaur egun instituzionalki eskerrak ez duela hori aurreratzeko, baina gu bai gainean ipini behar dugu planifikazio hori. Egin behar dugu esfortzu hori eta esan, eta adostu, hau da Euskal Herriko estrategia energetikoa. Eta nire ustez, gaur egun Eusko Jaurlaritzatik egiten dana, eta Nafarroko kasuen berdin, da guztiz aldrebez. Tarte bat ematen baiazu, gauz asko, baina hasiko naiz, pixkat, komentatu dian detaile batzui, buelta eman nahian. Gaurko ereduaren baitan bakarrik planifikatzen da. Hau da, gaurko konsumoaren haitzi bera esan du. Ikusi duan planifikazio guztia gaurko konsumoaren baitan daude. Nila ikusi dut gutxienez 2 edo 3 ponentzi politiko, 150 desaskundea planteatzen dutenak. Papel baten idatzita, personalki iruditzen zait, hori oso ondo dago papel baten gainean, baina ez da lortuko inoiz, personalki. Ez nik nahi este dalako. Gauza da nik zer nahi dedan, eta nik zer desiatzen dedan. Eta beste gauza da zer ikusten dedan egingarri. Nei ondo iruditzen zait horizonte batzuk jartzea, nei ondo iruditzen zait utopia batzuk marrastea. De hecho, utopiari marrastea espalin badugu, ez gai inoiz norabide honean jarriko. Baina, gaur eguneko konsumoan baitan planifikatzen da? Gaur egun daukagun administrazioak, guk aukeratu degunak, bai. Baina ponentzi politiko bat, baino gehiago dago, hori egite ez duna. 150 desaskunde planteatu momentu baten oain, zuek daukazuen konsumo guztitik erdira jetxi berrezuela bihar. Ez gea konstiente, zenbateko arrakala da honor. Baina hori lehenengo gauza. Gero, hartuko naiz aerosorgailu hobeak teknologikoak, ez teknologikoak. Gamesak arazo teknologikoak dauzka, guretxe ondoko iturginak dauzkan bezala. Gamesak izan dituen galerak ez dira arazo teknologikoak, dira arazo ekonomikoak eta gainera dira justu merkatuaren ondoriozko arazoa. Zergatik, momentu konkretu baten, egiten dialako eskaintzak, materialak oso baju daudenean, eta planteatzen dialako proiektu batzuk oso presio bajutan, kompetentzia hori dagolako, gamesak ateatzen ditu beste agende asko baino, beste enpresa asko baino, planta gehiago, irabazte ditulako konkurso gehiago presio horietan, eta gero, COVID bateko merkatuko supply chain ateatzen zait. Berdin dio, trukeak eta salerosketa merkatu guztia erortzen da, bertan bera geltzen da, sekulako atzapen hau presioak igotzen dira, eta berak esan balin badu, 50 euroan egingo dula kilobatio ordua, de repente egitea bakarrik, ez irabaziak, egitea bakarrik, 80 kostatzen dio, esaten du. Ez, utzi ingo, hori. Baina utzi izake batzutan bakarrik, ze multak dauzka. Orduan, ze saltzen da galeretan. Orduan, arazo teknologikoak ez, eta gaina emango dizuet datu bat. Momentu baten dudan jartzen da, aerosorgailu berriak zarra baino hobeagoak dian. Eta kasualidadea, apirian, ondala, mundu mailan ematen dan, ese energiaren konferentzia hundiena Kopenhagen, eta batuak atera dituzte. Eta esate dutena da, orain martxan dauden turbina zarrenak daukaten capacity factora da daukaten gaitasuna energia sortzeko. Dala 115 ingurukoa, 20 bera. Eta berrienak 150. Biderriru energia sortzeko gaitasuna. Beraz, teknologikoki ez deula aurrera egin zalantzan jartzea, ez da posible. Osea, teknologikoki sekulako aurrerapenak egin dia, eta ez bakarrik aerosorgailutan. Panel solarren efizientzia handitu da pila bat azken urteetan. Mantenimenduko beharrak txikitu dira pila bat, kosteak txikitu dira pila bat. Ojo, ekonomia zirkularerako berziklazio sistemak, gaur egun ja, badaude teknikak palak, berziklagarriak zen 100%. Oain arte, altzairua berziklagarria da 100%. Palak eta oain arte egiten zian epoxi batzukin eta oso materiale bereziekin, eta horiek etzian berziklagarriak izintzian banandu ere egin, eta gaina etzegon horiek rekuperatzeko modurik, hau da, berziklatu eta berrerabiltzeko modurik. Oain, egiten dira palak beste material batzukin, beste prozesu batzukin, eta gaina asmatu dira prozesu batzuk, horiek berziklatu alizateko. Beraz, horre sekulako horrerakuntza teknologikoa daude. Baterietan, astakeri bat. Ez dakigu, ezin dugu, ez da imaginatu mendi posturtean une egongo gean. Densidade energetikoan, 2 preziotan, 3 berziklatzeko modu, noen dela gutxi 3 estudio segidan atera dira, esaten 185 gora berziklatzeko gaitasuna atera dutela. Ojo, ez laborategi baten nanozelula bat, ez, fabrikazio prozesu baten. Orduan,
teknologikoki aurrera egiten ari gehala. Zalantzan jartzea, uste ez dala zilegi. Eta jarraitukoet... Nik ez dut esaten, teknologikoki aurrerapenik ez direla egin. Nik esaten dutena, arazo teknologikoak jarraitzen dutela izaten. Noski. Eta... Gamesak egindako motore batzuk, fallo ederrak izan dituzte bere barneko funtzionamenduan, eta galera handiak egin dituzte, bai, ala ez? Gehiago zango dizut, ez dia motoreak, dia kaja kambiosak, eta da, kojo, igual sortze dituzte, gamesak bere katalogoan izango ditu, zemat. 30 turbina ezberdin. Bueno, 14ko batek izan ditu arazoak. Batek. Izan ditu arazo handiak. Eta gaina, zeatik izan da oso sonatua, 14 megabatioko turbina baten, edozein pieza tornillo batek ere, ez dezu imaginatzen zen balio duen. Horo, karo, galera sortze ditu. Baina gamesa dauzkan arazoak, ez dia galera, motorre edo, kaja kambioz horien galeratik, Gamesa dauzkan arazoak dia, materialetan egondan arazoengatik. Eta egondala, benetarikoak ez. Gamesa dauzka arazoak, eta da, bere zor guztia berregituratzen konstantemente, jatu dago momentu batea, parke batzuk egiteagatik dirua galtzen zula. Porque dirua galtzen bertun, bai, egiten basun galtzen zun, eta usten basun ere bai multen gatik. Horren, egonda momentu baten zeuskana, sekulako eskari pila bat, eta margena zeukana, zan inoizko txikiena. Eta kasu askotan negatiboa, egindak, dirua galtzen zulako materialak, zukak indutako baino gehiago balio dulako, edo negatiboa multa pagatu behar zulako. Orduan, hori ere merkatuaren kontua da, ez da teknologiaren kontua. Eta gero, bi gauza gehiago, teiatutan potentziala aztertzen ari zeate. Uste delengo gauza egin behar dana. Eta egin da baoleko askotan, ze gertatzen da, egiten da momentuan, derrepente hartzen degula eskalaren kontzientzi bat, guzumaian egin genuen. Eta kalkulo txiki bat egite dezu, eta 12%, gure konsumoaren 12%. Ojo, zumaian dauden teiatu guztiak, industrialak, publikoak, pribatuak, eta bar. 12%. Ez da, zati bi, desaskundea da, zati 10. Claro, eske, eskala hori da. Makroplantak badaude, baina daukaguna makrotransizio bat. Ez gira konstiente zenbateainoko saltoak eman behar ditugun. Eta teiatutan jartzea, noski nagola alde. Industrigune guztiak berriztagarriz betetzea, kontuz ez nago alde. Zergatik, jarri behar ditugu iparraldera begira plakak, sortuko dutenean 4 gramo. Porque hemen, impactua, eta horti lotuko besteakin, impactua fosilak, eolikoak, lehengoak, oraingoak. Impactua ere kontuz kalkulatu behar da. Impactua kalkulatu behar da, sortzen dun kilobatio orduko, da energi kantidadeko, zergatik. Ni jartzen balin badet, plaka bat, iparraldera begira nire teiatuan, impactua biologikoa minimoa da. Baina horre sortzen bai izkit, 4 mobil kargatzeko urtean, eta aldiz, hegoaldera begira jartzen balin badet zelai baten, eta sortzen balin badet izkit, 4 farola argitzeko, joño, kalkulatzen balin badet impactori, porque panel hori sortu behar izan da, kalkulatzen balin badet impactori sortun energiarekiko, igual lur baten jarrita dagona daukan impactua txikiagoa da nire teiatuan jarri dana baino. Orduan, impactuak ere kalkulatu behar dira oso kontu hundiarekin. Noski dauzkatela, ez nahi zaiz zalantzan jartzen impactua daukatenik, Eta impactua hundia daukatenik ere ez. Nik ere ikusi dut bideak nolakoak dian mendietara iristeko. Nire nahi esaten da, impactu hori dela beste asko gaur egun daukagun bizitza mailaren da bizitza ereduarekiko frakzio bat. Hori nahi esaten bakarrik. Eta gero, bai. Ekiolak Zumaian ipiniko duen parke fotovoltaikoa teiatuetan egingo da? Ez, lurrean. Bale. Bai, lurrean, megabatio bat, egin dago ja, megabatio bat, badago proiektu bat, baita ere, lurrean megabatio bat, hektarea bat. Gori beste datu bat, aztu zaitan anen esatea. Karo, lurrean megabatio bat. Nekazal lurra. Nekazal lurra, dagona jarrita eskina baten, en fin. Ezke nekazal lurrak, dano dauzkau begia, nekazal lurrak gutza dijoaz, azken 2 markadetan, ez tegizen bat, eta hor daude. Nekazal lurrak hartu dituzue. Jolin, bai, zakit, igual, bai. Ibe bai egon nahi Zumaiako plangintza guztiarekin, eta ikusi dut, eta azkenian, udaletzeak hartu den erabakia, ekiolarekin da, leku nekazal gune baten egitea, eta ez teiatuetan. Ojo, teiatuetan, ez hori ez da egia, porque teiatuetan beste kooperatiba badago. Vale, aber zenbat teiatutan jartze dituzten, da zenbat plaka jartze dituzten. Porque eguteran dagoen problema, da, 600-etik 120 apuntatu diala. Hemen esaten dugun eta horrean nahi nugun, non eta nork, jolin, non eta nork, megabatio bateko planta bat, megabatio bateko plantak sortzen duna ez dakit konstienten gehan zer da, baina gure etxean konsumitzen dugunare ez, Osa, eta men jarri dituzte grafiko pila bat, gure etxean konsumitzen duguna dela, izeberraren punta. Azpiko guzti hori, izeberraren punta hori ere, ez digu emango megabatio bateko planta horrek. Orduan,
Megabatio bateko planta bat, eskalakin, arazo bat baldin bada, arazo bat daukagu eskalak ulertzen. Eta non eta nork, megabatioko planta hori, kooperatiba batek, herri baten, herritarren gandik, eta administrazio publikoaren babesarekin, eberen babesarekin espalin badago ez da aurrera ateratzen planta hori, horrela eginda ere, eredu horrek ere, eredu kooperatibo horrek ere, espadu balio, nik ja ez dakiz eredu planteatu behar dugun. Porque Stratcat eta, apeatu dira hemen, Ernioko, hori kasumeko, barkatu, planta aipatu da hemen. Eta aipatu da nork eta non, eta Stratcat azaldu da, baina eske, planta horren oinarrian ere, helburua zan, herritarrek eta herriko enpresek hartzea jabetza, osoa, 100%. Nik esan dedanean leheno hemen, ordenatu egin berrela, txikiak, ertainak handiak esan dut, txikiak autokonsumoan, norbera bere etxean, ertainak, herri kooperatibak. Komunidad energetikoa, kooperatiba energetikoa, nahi zuna. Ertainak dira, ez da megabatio bat, ertainak dira bat eta 10 megabatio artean. Eta haundira juten geanean, esan dut, parte hartze publikoarekin. Claro, parte hartze publikoarekin. Gaur egun, onartu behar dugun beste gauza bada, administrazioak ez daukala muskulu ekonomikorik, egin behar dian azpiegitura guztiak jartzeko. Jode, diru publikoa ematen zaie Iberdrolari, Repsolek hartu du pasaren artean, 60 milioi euro hidrogenorako. Diru publikoa da. Diru publikoa ari da inbertitzen enpresa guzti hauetan barra. Aiziberrek planteatu du, Next Generation Funds, horiek zetara bere bili diren, noren eskuetan jarri diren. Ez esan, diru publikoa da, gure diru publikoa da. Baina transizioan, transizioan marko hortan, eskala hortan, gure bezalako administrazio publiko batek Euskadi mailan, porque diru publikoa dago, claro dago la diru publikoa, baina diru publikoa dago gauza askotarako, orduan, Ipini ditzago mai gainean, non dauden Next Generation Fund horiek, noren eskuetan dauden, eta gainera parte bat denon artean bueltatu beharko duguna. Dana ez da... Eta parte bat denon gana iritsi dana ere, bai. Porque Next Generationen parte horiek ere eskepizka grazia ite batzutan, porque besteak beste, gubion universidadera eta zuen era iritsi dira, ikerketa proiektuak egiteko. Bueno, nerea bai entzat. Vale, batzuk bai. Bestetik, jundia baita ere, enpresa txiki horiek beraien teknologia guztiak garatzen jarraitu. Orduan, noski egiten du la Repsolek pila bat, baina gero gure gana iristen dira baita ere. Egingo dugu beste estaldi bat, non dauden Next Generation Fund horiek. Bai. Bai. Nik pare bat kontu aipatu nahi nituzke askar baten. Hektarea horrena eta Zumaian nekazalurretan egitearena eta eskalarena. Hektarea hori Zumaiarrentzat zer da esan gaur egun planteatzen egian eskema honetan interesgarriagoa? Hektarea horretako energia Zumaiarrentzat ekoiztea Zumaiko telatuetan, edo piaspek sortuko itun ez dakin izen bat megabatio, zentralizatuta dagoen sare batean, zein ematen duenez esportaziorako preparatu nahi dan. Subirautzaren kontzeptu hau hemen energia elektrikoa dakan azpiegiturakin gutxinez kuriosoa. Gutxinez. Hori dezentralitzateztan bitartean ezin da hitz egin tokian tokiko ekoizpenaz eta kontsumoaz, sare zentralizatu batea doaz. Datuekin egin dezakegu hori, baina ez da erreala. Orduan, hori ere pixkat zera da. Ni ados naona da, helburu bezala jarri ditzakegula subirautza energetikoa eta deskarbonizazioa ere bai, baina helmuga bezala hori bai dala utopia bat. Baina ez dakizen bat zergatik larritze gaitu noin beste, subirautza energetikoa utopia bat, ezinezko bat izateak gaur eguneko gure metabolismo ekonomiko honetan, gure elikaduraren 6% ere ekoizten ez dugunean. Asumitzen ari gara kanpotik ekarritako elikadurarekin mantendu beharko dugula populazio hau, eta zergatik ezin dugu asumitu, jasangarria den jasangarria bizitzarentzat den eredu sistema zango nuke energetiko batera iritsi bitartan, kanpotik ekarriko dugula energia. Uste dut, posible ez dana dala, gaur egun daukagun egoera honen baitan, betirako hemen bizigarri izango den lurralde bat txikitzea. Artifizializazioa hori da. Behin lurzoruak artifizializatzen direnean ezin dira. Berriro ere emankor bihurtu. Eta hone guztiak hau dakar, orduan. Bale,
sekulako beharrak ditugu, diagnostikoan ados gaude, hasi gaitezen eskala txikira, ean oraino iristegean, eta denbora hori erabili dezagun gure metamorfosi sozialerako. Hori ikusten dugulako dala aukera bakarra nonbaitera iristeko, baina hasi gaitezen artifizializatutako lurtzoru hektarea hoietatik energia ekoizten. Eta horretan egin gaitezen komunitate bezala jabedun zego eretan gauden, horti baino ez gehateako. Nik ala pentsatzen. Guztiz ados. Mila esker hiruroi, oso mamitsua, oso ondo, nire ustez, dakit jendeak zer pentsatzen duen. Bai, eta ia pasako gea, gure galderetara. Bai, itxaso. Nik nahi nun galdetu, batez aitzi berri azken hitz hauetan aipatuzulako deszentralizazioa eta zure ponentzia bai izan dela ere desazkundean eta zentratuta, eta irizpideak bai aipatu dituzu, nola izan beharko luken trantsizio horrek. Ez ze irizpide uki beharko lituzke, baina ez nola. Eta nik hor nahi nun galdetu, adibidez, 2021 batean ja, Energia Renovables Fundazioak, oia, Espainia mailako fundazio bat da, ikerketa talde pila bat daude, enpresa batzu daude ere, eta beste, atea zuen ja 2021 baten, egia da gaur egungo datukin, sorkuntza banatun 10% asetu alkoholitzak dela. Orduan, nik nahi nun galdetu, 10%, karo, 10% alkoholit sorkuntza banatutik sortu, guazen 10%eko kontsumo horren bila. Baina 10%eko kontsumo desazkunde hoi ez da gertatzen egun batetik bestea, edo urte batetik bestea. Orduan, irizpide horien baitan, adibidez, esan ez duna natura harreran muga kontutan hartuta, zein da proposamena, ze proposamen horrek, proposamen ezak, iritz zaitela, Markelek aipatzen immobilizazio hortara garamatzala, eta desazkunde maila horta iritsi aurretik, zer? Desazkunde maila hori ez da iritsiko goizetik gauea. Hori da egin beharko den, hori bai da la trantsizio bat, egin beharko dena metamorfosi bateruntz. Baina ez da espada inok nahi ez dugun bidetik, zait desazkundea badator. Hori badator. Kontua da hori ordenatuko dugun, eta gai izango garen politika publikoetatik herrialde honentzat bestelako ekonomia eta batez ere kontsumo ereduak sortzeko, edo ez. Edo hau utziko dugun gehien alduenaren eskuetan. Momentuz, Mansk eta konpainia. Eztabaida hori da. Eta metamorfosia bada helburua, hasi behar dana da pentsatzen bestera batea bizi behar dugula. Eta hasi beharko dugula balioan jartzen, gaur-gaurkoz, kapazez garenak balioztatzeko ez diogulako inolako monetarioak idan zerarik ematen. Ni beti esatet, niretzat argibide bat izan daiteke, baina intuiziotik horretan pentsatzen jarren ez naizelako, kultura adibidez. Hasi beharko dugu agian, pausu bada, aixialdia desmaterializatzetik, hori posible da, gizakia daukan ahalmenik handiena hori da, sormena eta kultura egiteko modu bat, hasi gaitezen desmaterializatzen, pixkanaka, gure ekonomian momentuz alako inpaktuak eragineko ez dituzten jarduerak, eta jun gaitezen pixkanaka hortik bide egiten ezinbestean eraldaketa eskatuko duten jarduera industrialetara, ze hori ere badator. Orduan, nik ez da posible reseta bat honi. Aigea hitz egiten bizitzeko modu bat aldatzeaz. Eta horretarako politikak behar dira. Eta kultura, aldaketa bat, kultura diogunean bizimoduaren beste kontzepzio bat. Eta desde luego oinarri material eta energetiko gutxiagokoa. Nik hori ez da katastrofe bezala irudikatzen. Ez da gutxiago ere. Izan beharko da, hori, jabetza batetik abiatuta esan dudana. Bide bat egitea, gaur balioan jartzez ditugun elementu batzuk balioztatzen hasteko. Denboraren kudeaketa, etxidagian, denbora beste modu batera ulertzeko eta balioan jartzeko garaia. Hor beharko da guztion laguntza, eta hori ere esan behar da. Horretarako behar dira komunitateak.
Hori maila individualean ezin egin. Hori kapitalismoaren garaipena izan da. Individualismoa. Hortik ez dator ezer. Etortzekotan, etorriko da modu kolektiboan asmatuko dugulako beste batea bizitzen. Baina ez goizetik gauea, eta ez norbaite proposatuko digulako. Edo beharrak, eta hori larria izango da, edo pixkana, gure kontzientziak. Nik ez beste modurik ikusten, baina nik ez jainkoetan sinisten, teknologiaren ametxetan sinisteztu dan bezala. Arratsaldeon, oso eztabaida interesgarria da, baina basetik beste gauz bat dago. Nik ikusten dut, kontsumoa gora, kontsumoa bera, kontsumo momentu honetan goraka dijoa. Familiak gero eta txikiagoa dira, kotxiak gero eta hundigo, jaz dira kabitzen parkinetan. Eske hori da. Arropa ere gero eta iraungoragoa da, asko irauten du arropa, baino jendia urtero aldatzen du arropa, urtero edo 6 hilabetero. Eta hori ailegatzen da zubi bat, edo ailegatzen da diraporrak eta herriak utxik gelditzen dira. Zer esan nahi du? Jendia abioietan, jendia kotxetan, autokarabanetan, denetan. Orduan, nik ikusten detena da, laukatu garela, proportzionalki ikusita, laukatu garela ardura hartzen deguna. Eta laukatuekin ez gera jatuko. Nola egingo dugu jendia onartzia desaskundea? Porque momentuz, ez zarrak, ez gaztiak. Danak ibiltzen gera gora eta bera, gero arropa zaldatu, gero eta kontsumo haundigoa da, sin más. Orduan hori bakarrik zan, nik ez dakit ze pentsatzen dezute hori buruz. Hor dago eztabaida bat, gero eta gehiago, komunikabidetan, unibertsitateetan, erabiltzen den aztarna ekologikoa. Bakoitzak, pertsona bakoitzak, familia bakoitzak, komunikade bakoitzak duen pisua gure planetaren ekosistemen gainean, eta, hor dago, hori da, adierazle bat ikusteko, ze konsumo maila daukagun ditugun baliabideekin konparatuta, ez? Eta nago, ez dala, adierazle bada, gauza bada aztarna ekologikoa, beste bada zor ekologikoa, ez dira berdinak, baina lehen, aitzirrek epatu du kapitalismoa gultetako individualizazioa. Hemen ez daukagu problema. Nire auzokideak badu autokarabana bat eta asteburutan doa Pirineotara, hori da problema bat, baina problema hori ez da problema individual bat. Hau da, guk ez dugu egiten dugun bizitza modu autonomo baten, baizik eta modu kolektibo baten, eta lehen, eta hori da ekarri nahi dudan eztabaida, esan da, gu herri industrial bagara. Bueno, bale. Baina industria guztiak ez dira berdinak. Industria guztiak ez dira berdinak. Eta orain, adibidez, Euskal Herriko think tank nagusitako batek esaten du industria militarra eta industria nuklearra errekuperatu behar ditugu. Hori esan da dago lehendakariaren aurrean, Deustuko Unibertsitatean. Orduan, turismo industria bada, baina turismo batzuk oso kaltegarriak dira. Industria badaukagu Euskal Herrian oso handia dana, eta da automobilgintza. Automobilgintza mundu osoan dago krisi izugarri handi batean. Eta Euskal Herriko automobilgintzan dauden langileak gorriak ikusiko ditu. Hor egongo da, desaskunde izugarri bat. Gure, ala ez gure. Orduan, sindikatuek ja ikusten dute, sektore horretan, langile horrentzako beste aterabide batzuk bilatu behar direla. Zer esan nahi dut honekin? Problema ez da, nire kuadiako batek, astebururo egazkin merke bat hartzen duela, ez dakize festivala joateko Romara edo Londresera. Hori benetan da konsumo era oso antiekologikoa eta antisoziala. Baina problema ezin dugu problemak adierazi modu pertsonal horrekin. Ez, asuntua da
asunto metaboliko bat, eta da, Euskal Herria dala gehien baten, eta batez ere erkidego autonomoa, zonalde industrial bat, eta industria asko eta asko soberan egongo dira urrengo urteetan, nahi ala ez nahi. Eta ikusten dugunean, ETB-en, gero handiagoa egingo dugu Loiuko aireportua, 4 milioi bizitari ez, 5 milioi etorriko dira. Hori berri honak dira. Ez, ekologistenak ez. Ekologistak esaten dugunean, gaur egun, Bizkaiko Diputazioak Getxo eta Sestao bitartean egin nahi duen Ibaipeko tunel hori 4 karrilekin, hori da etorkizuna, hori da azpiegitura, hori da lana, eta hori da gure astarna eta gure izurketa karbono dioxidokoak handitzea, eta gure, hau da, badago diskurtso bat, Eusko Jaurlaritza da, txapelduna, lehen izan zen txapelduna agenda 28, orain txapelduna da energia zirkularraren, ekonomia zirkularraren planteamenduetan, baina gero ikusten duzu, zer politika diseinatzen diren, eta esaten duzu. Orduan, bukatzeko, arrazoia duzu, daukagu kontsumo erokeri bat gure gizartean, eta Euskal Herrian gara txapelduna gauza askotan. Hori horregaitik dauzkagu ditugun datu txarrak. Baina ez da pertsona individual baten problema. Konsumo horiek eraginda daude. Konsumo horiek elikatzen dira egunero komunikabidetan. Konsumo horiek dira nolabait pertsona importanteak eta talde importanteak aberatzen konsumoak eta pobreen konsumoak ez dira berdinak. Euskal Herrian badaude bebai, badago Euskal Herrian eren bat, ez dala ailegatzen hilaren bukaeran modu honean. Existitzen dira Euskal Herrian, gazteak batez ere, emakumeak ere bai, ez direla ailegatzen, hileko azken astera modu honean. Orduan, hori, zorionez, Euskal Herrian, horiek, zorionez estaten dut, gutxiengo badira, baina existitzen dira. Orduan, zer egin konsumo joera antiekologiko eta antisozial horien aurrean? Ba, burruka, egin behar da. Gure talde ekologista ari da adibidez pasan asteburuan, Loiuko aireportuan protesta bat egiten, Loiuko aireportuaren zabalkundearen kontra. Hori da, pentsatzen duguna, hau da, jendeari izan behar zaio, ezin duzu hegazkina hartu nahi duzunean. Baina problema ez da jendeana. Espainiako gobernua eta Gasteizko gobernuak nahi dute gero eta hegazkin gehiago, eta gero eta hegaldi gehiago, eta gero eta konsumo gehiago. Orduan, hor dago kontraesana. Horregaitik esaten dut. Bai, herrialde bat, pasan egunean Arnaldok esaten zuen, herrialde industriala bat izan behar dugu? Bueno, bagara. Baina agian industria batzuk kendu behar ditugu, eta beste batzuk elikatu. Hori da nire erantzuna. Hau da, industria guztiak ez dira berdinak. Guk, orain sartuko naz Markelen kontra. MCC-ko buruak pasan egunean esan zuen telebista. Eta Itxiberren kontra, A ver, Itxiberren kontra. Ni bagarik letzen aiz. Bai, bion kontra. MCC-ko buruak esan zuen pasan egunean. Gu, gerraren industrian ez dugu inoiz hartu gure burua. Ez gaude ados barmagintzarekin. Agian, zibersegurtasuna, kontu militarretatik oso gertu dago. Bestela galdetu Israelen. Baina gero, ez da egia. Gasteizkoek atara dute txosten bat, nun aztertzen dute Euskal Herrian dauden 218 industria, enpresa, industria militarrekin lotuta, eta MCC-en 6 agertzen dira. Orduan, nik ez dut esango orain, no, MCC da militarista, baina esan nahi dutena da, industria horiek, industria militar, badakit erantzuna zen den, baina horiek oso gutxi dira, eta lau tontokeriak egiten dituzte. Ez ditzatela egiten. Ez ditzatela egin. Hori da, nire erantzuna da. Goazen dut, Ibarrezek behin esan zigun, no, baina ITP, Zamudioko Parke Teknologikoa dagoen ITP, horiek motor egazkintzako, egazki militarrentzako motoreak egite dituzte. Bai, eta Ibarrezek esatea, Iñaki, baina hori txikikeri bada. Bueno, txikikeri badin bada, ez desatela egin. Ez desatela egin. Oie dira eztabaida, nire ustez gaur egun eztabaida dira, ze industriak behar ditugu, eta ze industriak ez. Eta nago industria asko Euskal Herrian soberan dagoela. Eta
berriz diot, desaskundea etorriko da, eta industria horiek desagertuko dira, Repsol, bukatzen dut, Muskizko, Petronor desagertuko da, baina ez ekologistek itxiko dugulako, zoritzarrez. Desagertuko da, gaur egun ez dalako ekonomikoki bideragarria, petroleo putxuetatik 7.000 kilometrotara birfiendegi ari dira desagertzen Europan. Eta hori, ere bai, horren da Kantauri galdeko handiena, desagertuko da, ez da bideragarria ekonomikoki kapitalistentzat, ez ekologistentzat. Orduan, hor daukagu eztabaida. Osea, zer egingo dugu aldaketa kultural hori prestatuz, etortzen direnean, itxialdi industrial horiek. Itxialdi industrial horiek etortzen ari dira, eta etorriko dira. Bestela galdetu sindikalistei, ikusiko duzu. Bukatu. Nahiko izin dut. Igual egon pixkat, igual haitzi berri. A ber. Bai, nik... Bai. Barkatu? Ez, nik esan nahi nuna da, eta hor Iñakiren aria hasirakoa jarraituz, kontsumo ohitura hauek gizakiok eta gizakiek berdintzait heldua gazteak eta nork kontsumo ohitura hauen jabe egiten gara, bizigaren gizarte honetan kultura batek eramaten gaitulako parte bat, behintzat hori balioan jartzea. Eta hori da sozialki horrela ikusarazten dalako. Adibide bat jarriko, eta astelenean tokatu zitzaidan Goien Nagusi izan. Adinekoekin eta alako hitzaldi bat ematea, eta kopla hausan, gutxi gora bera, energia berriztagarriena, eta are gehiago ausartu nintzen, eta teknologiaz eztabaidatzen nun, bizitzarentzat edo kapitalarentzat izan behar duen. Bukaeran etorri zitzaidan gizon bat, eta esan zidan, zuk oso triste bizi behar duzu, Eta esaten nion da, zergatik, eta danaren kontra, eta esaten aizu, amurraiak alaxe bizi diarrekan, eta ez ditu txitxarroa baino kerro ikusten. Hori da kontua, ez? Ez dakit, zorionarekiko, aberastasunarekiko, ze balio sortzen ditugun gizarte bezala. Hemendik Kanarieta jun, hotelea 7 egun eta bueltan etorri, hori tontokeritzat hartzen den egunean, ez dira gehiago bidaioiek egingo. Baina egon behar du korronte bat gizartean esaten duena ze kristo eta juntzea araño hoteletik atera espasea. Hori ohikoa denean, eta nik uste garai batzutan basala, bueltatuko da. Ni gazteagoan nintzenean, hain zarra naiz eta, mendian ibiltzen nintzenean, bueltatuta osabek eta esate ziren baserritarrak. Noa juntzea eta ni, mendira osabata, zerta? Esate ziren, zu zerta? Eta hori izan balioa, mendira, hemen dakazu, zertasua zarea. Hoi edia balio sozialak, eta niritzaz ikaragarria zan, jutean, ez dakin oraino Pirineotan. Horta zaigea, balioak aldatze, beste materialak ez diren, bestelako esperientziak, bizipenak, sormena, bestelako gaitasunak balioan jartzeaz. Piskanaka, horrek ez dauka zertan tristea izanik. Etorkizun iluna, batzuk irudikatu nahi dutena, katastrofikoa, etortze bada nahi gabean, krisi baten, eta alako edo guda, okerro, horti badator. Hemen batzuk industria militaraz eta hori ekoizteaz, eta hori garatzea hitz egiten dute, baina ez dut hitz egiten nork erabiliko duen hori gero. Nidakitala armak ez egiten almazenatzeko. Atzot Urielek esan zuen orain energia arma nuklearren uranioa erabiltzen dutela, gaur egunean zentraletan ikaragarri postu ninun. Ondorio erabilgarri bat momentuz badauka, ni energia nuklearraren alde hitz egiten hasiko hemen, baina arma nuklearrak eukitzainako izango da esan nahi dut, hau guztia, oso modu zabalean nahi geha, baina era guztitan, nahi baldin badugu balioak aldatu, gizartean hasi beharko dugu bestera batera pentsatzen. Bai, kaixo. Nik uste hor pixkat aipatu ezue, diagnostikoan pixkat danak ados gaudela, ez da, eta gero planteatzen dela energia murriztu eta energia berriztagarrian zahalpena, ez? Baina nik uste fokua jartzen nahi dela PTS-an. Azkenean, karo, hori dana nola egikaritzen duzu, ez? Nola garatzen duzu PTS-arekin. Baina, karo, PTS horren arazoa zein da, planifikazio hori ez dela lotuta ongo murrizketarekin. Zanet, ez da ongo. Ez dago eta ez da ongo. PTS horrek ez du horretarako emango, ez? Eta gero daukagu beste aldetikan, administrazio publikoak emategun beste etzetarrez da ingurumen baimenak.
Baina, karo, ikusten egana da ingurumen baimenak Aitziberrek adibidea jarri du. Diputazio Bizkaikoak, ebazpen bat eman du, eta Arabakoak beste bat. Eta Gipuzkoan adibidea dazkau. Adibidez, errauskailuaren alternatiba azpiegituraren ingurumen baimena etzan mantendu. Eta hori ere izan zitekeen, edo bai edo ez. Orduan, noski momentu horretan ez zain interesatzen, eta ez eskoa izan zen. Orduan, horren aurrian, pixka bat, hori da ez, arrisku hori petezean bakarrik oinarritzea. Arazo hauek daude. Errealitate hori dago. Eta gero esaten dugu. Bale, eta oinarri zientifikotan. Baina beste arazo badak, hau. Orain arte ikerkuntza guztiak, gehienak, izan da ikerkuntza aplikatuan. Eta ikusten da, zut datua daitezu, teknologia hitz egiten duzu moduan, baina ez aplikatuan ez. Ez zein da lurralde honen harrera gaitasuna. Ez dakigu. Ez da euskau datua, biodibertsitatean lanean egon garenak ere, zenbat, ez hor badaude, garapena handi da behar dugu, azkenian zertarako jakiteko egiten dugun eragina positiboa izangoan edo negatiboa izangoan. Orban ikustet horrek zentralidade hartu behar du lurraldearen harrera gaitasunak. Eta hori nola egiten da? Orban, Aitziberri de galdera bat, ez? Egintzago ikerkuntza biodibertsitatekoa, baina ze gehiago, ez? Piskat hori ere fokuan edo zentralizatzeko ez da baian. Ezkerrik asko. Joa, zema balio bizitzak. Esan nahi dute natur kontserbazioan da ekologian aritu garenok hori izan dugu, ez? Kapitalismoak beti egin digun kaldera izan da hori, zenbat balio du bizitzak? Segunetan, non? Eta zeinenak? Joan Martínez Alierrek esaten du, hori, eta zeinenak? Batura ebaluatzeko modu diferenteak, hau da, indigenek, hor daude, Kolombiako indigena batzuk esate dute, petroleo dala lurraren odola, eta ezin dala hortik atera. Odola da, eurentzako euren kosmobizioan. Eta, orduan, balio ekonomikotik kanpo, beste balio batzuk daude, eta daude mundu azoan. Orduan, bizitza zenbat balio du? Pues aseguro konpainia batek badaki. Bai, baina horta noa ez, eztabaida horiek eztabaida parte etikoak dira. Ezin zaizkigu eskatu ekonomiaren printzipioetatik erantzuteak nire ustez. Lurtzoru emankorraren balioa zein da, bizitzak egiten du emankor hori. Guk ekologiatik betidanik zurtzia printzipioen alde egin dugu, ez? Ez dezagun artifizializatu, kaltetu, gutxitu, ez dezagun izorratu esango nuke, simplifikatu, bizitza sistemak oso komplexua dian, beharrezkoak direnak baino gehiago. Eta hor da okoska, ez? Beste oso gutxi ezagutzen dugulako sistema bizidunetatik, Hori da horrenengo printzipioa. Mundu honetan gauden pertsona guztiak elkarrekin evoluzionatu dugu. Eta ez dakigu elkarrenganako zenbaterainoko menpekotasuna daukagun. Hori COVID-ak edarki asko erakutsi zigun. Ikuste ez dugun elementu batek. Ez dakigu hori ere biziduna, ez dakit, hori ere beste eztabaida filosofikoa da, baina biziduna eragiten dien elementu batek begira zelako eragin zuen. Eta hori gertatu daiteke berriro bihar. Ez dakigu, ez ditugu hainbesteraino ezagutzen sistema bizidunak. Eta etengabe ari gara simplifikatzen eta kaltetzen. Jakin gabe zeintzuk diran mugak, horrenak. Dakiguna da, ezagutu ditugun sistema, esango genuke, bizitza sistema hoien simplifikazioa neurtzen ari gara. Nik beti izatet, 21. mendeko ekologo, esango genuke, sistematikoak, hau da, taxonomoak, hauek heriotzaren registradoreak direla. Hori da egiten ari diren lana. Registratu zenbat espezie galtzen ari garen egunero eta egunero eta egunero, baina gauza bada espezien desagerpena neurtzea, hori posible da, zaila dana da espezie horrek bere ingurune naturalean zeukan eragina neurtzea, hortara ez gairisten, Ez da hurbiletik ere, hortik oso urruti gaude. Orduan, erantzunik ez dauka, galdera horrek momentuz. Daukan bakarra da, horixe, hasi beharko genukela, gutxienez ezagutu dugun horretara hurbiltzen, hau da, hemen ezagutu dugun aberastasun ekologiko horretara bueltatzen alik eta gehien, gure lanan ikustet hori dala. Nondik gatozen jakin,
horrek eman digu aberastasuna, gaur gure lurtzoruak aberatsa baldin badira da, milioika urtetan bizidunek hori emankor bihurtu dutelako. Guari gara bizitzen, gure jarduera ekonomiko guztiak ari dira endakatzen eta igatzen, sistema naturalek milioika urtetan ondutako eremu bat. Zenbateraino jarraituko dezakegu hori igatzen gure biziraupen arriskuan jarri gabe? Ez dakigu. Dakiguna da, gero eta gehiago, nola egin diren emankor eremu horiek. Eta nik uste logikoena dela, alik eta gehien horra hurbiltzea eta hori mantentzea alduguneraino. Horraino. Baina zenbat, hori komplikatua da. Nik beti eskatuko nuke zurtzia printzipio gauza guztien gainetik. Ez nuke... Bitartien, 30 segundu ez ditu behar. Ez nuke nahi usatu nahi gehiagik, baina esaten da PTS eta ingurumen baimenak. Ingurumen baimenak eta PTSak ez dute energi transizioa planifikatzen, lurraldea planifikatzen dute. Gero horren gainean, energi transizioa planifikatu esan norbaitek. Bai, hau da, mugak jarri, energi transizio hori nun emango dan. Beste gauza da, dos gauden edo ez. Eta hori nola indan, eta zer atera da nortik. Nei dutze eta azkenengo hau ez dela intxarra. Aurrekoa, ez zitea beste gustatzen. Hortik pasagera, harrera gaitasunera. Harrera gaitasuna zen bada. Esan dugu hemen, jakin gabe, hau da, ezin da jakin, ez dauka erantzunik, ez dago kuantifikatuta, ez dago lako ez aplikatua dan azterketarik, eta bar. Eta hori dan lotuko dut, men lehenengo galderakin. Lehenengo galdera, ez da erantzun, baina izan da, bitartean zer. Eta hau esaten dut, porque ez da baida guztetan esaten dut, eta bitartean zer. Porque hemen egon geha, laukatu geha, nola murriztuko dugu, zein murriztuko du, industria hau bai hau ez, da acuerdo, da ados egon gaitezke. Baina bitartean zer, hori da, niretzat galdera klabeena. Egon behar balin badegu, azterketa guzti horiek egiteko zai, eta ez esaten ez da nik egin behar, ez gaizki ulertu. Hain ezin da esaten da. Da hola, marko bat eta ardatz bat, desaskundearekiko lotuta dagona, eta generaziotako kontua dana, eta hola, beste bat, urgentzi maksimo baten gaudena, eta beharretunak erantzun bat bai. Eta nik erantzungo dizut. Bitartean zer, zai egoten da, eztabaidatzen segitzen badegu, bitartean zer erantzuna da immobilismoa, eta da, erregai fosilak. Punto. Eta hori da gure gaur egungo goera. Besterik badago, beste pertsonaren bat, beste bat dela batera egitearren behatziak dialako. Ez, nik PTS-eri buruzko zera bat, duda bat. Zergatikan, oraindikan hori provisionala dana, ez da nidak edala. Orduan galdera da, eta bitartean hor gamazamendin, buruntzan, eta hor guztietan planteatzen ari diran makroinstalazio horiek zenen legepean edo ze baldintza bete behar dituzte edo zenek regulatzen ditu horiek? Itxoin nahi ziber, galdera bat, erantziko dut, neria markelentzako, batera jutearen. Ni jakik nahi nuke, orain, aerosolgailuak hor lehenengo jarri zirenak Naparruan, uste bere biziraupena bete dutela, ez da, edo betetzera. Zer egingo duten palekin eta gauzekin zer plan dagoen. Eta eraberean, Ipar Europan jarri baldin zituzten lehenengoak, zer egiten ari diren horiekin. Bai, lurralde plan sektorialaren azken honezpena, oraindik ez da iritsikoan ere, baina bitartean proiektu horiek izapidetzeko prozedura onartuta dago. Lehenago onartu zen proiektu horiek izapidetzeko prozedura, tramitatzeko prozedura, plana bea baino. Eta hori dagoera. Horregatik esaten dugu hau planifikazioari gabeko subasta modukoa dela, ez dakit nola ditu, subasta ozer. Hau da, plana bera ez dago onartuta, baina planean bertan onartu zen nola izapidetu, tramitatu proiektu horiek guztiak. Eta hor esango dut, zehaztu zen ere, ingurumen eraginen txostenak, ze ezaugarri behar zituzten, eta nik hoiei bueltaka, ordu desente pasa ditudanez esan dezaket, bakar batek ere ez titula betetzen beraie jarritako ezaugarriak, euneko unean, Txosten horiek, ez da kasua hau, Eusko Jaurlaritzak horrelako txosten txapuzeroak egin ditu historikoki. Eta Tapiak eman zion guzti honi azken errematea erabaki zuenean, hori gaina pasa bertzuela ingurumenetik beste zail batea. Baina esan nahi dut, egoera hau da, guk historikoki ikusi ditugu
azterketa zientifikoetan, ikerketa serioetan, oinarritzen ez diren ingurumen eraginen txostenak edozein jardueretarako. Eta zer esan horien neurri zuzentzaile ez, hor planteatzeian ez. Eta izerrota hori daukinez, dano dakizue planteatzen dutena dela, bitxo hien, sensoreak jartzea, egaztiak edo ez teki, xaguxarra pasatzen zaizkinean gelditzeko, ikusi arte, ez te sinistuko. Eta xaguxarrentza gaina luke balioko, Zai, xaguxarrak xok barimetrikoa ziltzen dira, lertu egiten dira barrutik, presio kontuagatik. Oan, leheno esan dudan proiektu hori Arabak baimendu duena, aldeko esan duena, neurri zuzendatzaile hauen baitan baimendu du. Horandi, probatu, testeatu, ikusi, esarri ez dire neurri hauen baitan, da hor gaude. Baina bai, izapidetze prozedurak onartuta daude, PTS-a onartu horretik. Bale, galdera hori erantzuten. Normalean, turbinak eolikoak eta berdintzait turbina eolikoak dian edo panel solarrak dian, oen dela 20 urtekoak adibidez, segurazko turbina gartuko dira, altzairuzkoa da zer gauza kenduko zaio pintura, dana alako, eta urtuko da berriz, eta berriz erabiliko da beste nun baiten, zatia hundi baten gutxienez, palak zuzenean lurrazpien sartuko dira, takito, eta hori izan da, edo bestela almazenatuko dira industriagunderen baten, hori izan da prozedura, hori da prozedura, eta zoritxarrez pala sarrekin ez dago beste zeinik. Hori horrelako gordina da. Dinamarkan DTU-ko unibertsitateko sarrerako bizikletak aparkatzeko lekua da turbina sar baten estalduran zea bat, de acuerdo, oso ondo, oso polita, oso berrerabilera ona, eta postuko nintzake horrek esango balu zabalkunde bat, baina hori da egoera. Kito, horrelako gordina da eta horrela esan behar da. Beste gauza da, teknologia berriekin zer gertatuko da. Eta besteak beste Next Generation funtsak sartuko epizkakuña. Next Generation funtsak daude baitare bideratuta teknologia horiek garatu daitezen fabrikazioan berziklagarriak izateko modukoak izan daitezen eta gero berziklatze prozesuak ere garatu daitezen. Ez daude garatuta. Batzuk bai, baina sekulako lana dago aurrera. Eta hori egin da iparraldean, hori egingo da hemen. Beste aukera bada, karo, pala kentzea, eta esate, pala hauek kentze ditugu, zimentazioan, ezer egin gabe, zimentazioak berein bizitza da palena baino, 3-4 aldiz handiagoa. Orduan, zimentazio berdinarekin, eta hor dago kaltea handiena, zimentazioek egiten dian bitartean, hor sartu behar dela, kamioa handia, porlana, zakizia zuluak egin, orduan, zimentazioekin berdinekin, dorrea pixka bate indartuta, pala handiagoa jartzea baldit badago, hori noski, sistema bizigia, eta hori ez da egingo, ekonomikoki eraginkorra ez da bitartean. Gaur egun, noski, baina ez ni alde nagolako edo kontra. Hori egingo duna balako enpresa bat, eta enpresa horrek bere moskina nahi ditulako, eta moskinoi lortze espaitu ez du egingo. Baina aukera teknologikoa badago, eta egiten ari da, ze normalean, zimentazioak, dorreak, besteak eta horrengoak, jajarreta badin badaude, pala galdatzea bakarrik, eta goiko gondola hortan dauden ekipamendu elektronikoak aldatzea bakarrik, beste 10-15 urtean martxan eukiko balin badezu, oain arte sortzen zuen, baina 2 edo 3 aldiz potentzia handia sortzen, errentagarritasuna sekulakoa izango da. Ordan ikusiko ditugu parke asko, eta ikusiko ditugu parke askotan esan dizuten adibidea, 8-tik 3 pasatzea, eta potentzia biderkatu, ala ere, 2 aldiz, 3 aldiz. Hori gertatuko da, eta gertatzen ari da. Baina sarrekin, lurraspira hongo dira. Gaur-gaurkoz, eta batez ere, sarroiek ez daukatelako beste modurik. Ez bakarrik berziklatzeko modurik ez dagolako, fabrikatzerako orduan egintzean moduagatik, ez zelako pentsatzen inor berziklatzean. Orain, jagerota gehiago. Besteak beste, segun ze fondo lortu alizateko, baldintza dalako hori. Orduan, pausuak ematen ari dira. Behar baino polikiago edo askarrago, ez dakit, baina... Hemen utziko dugu, Kamara itzaltzen badezu erantzungo dizut. Bai, barkatu ez diazu haitu. Ez, jake... Igual galdera ez da entzun, igual aldetik erantzun. Bai, mare motriz energia etorkizuna dauka, jake hortaz aditua zea. Etorkizuna nire iritzi emango dut. Nik uste etorkizuna daukala, nik uste ikusiko ditugula gauza guretan. Potentzi eskala oso txikiak dira. Eta potentzi eskala altzairu toneladak izatitzen bali badegu, oraindik ere justifikatzen zailak. Baina, garapena handia dago aurrera. Nik uste ikusiko diala, baina izango diala, desde luego, eguzki eta haizea energiarekin konparatuta residualak.
apoio bat emango dutenak, olatu energia daukan hona da, konstantemente sortzen duen energia. Orduan, oinarrizko energia bezala, mixean oso ondo dator. Berriztagarrien edo, haize energiaren edo eguzki energiaren, kontra apoio bat bezala. Zaila izango da, ekonomikoki bidegarretasuna oraindik ere oso zaila dalako. Turbina flotagarriak beraiek oraindik ere hortxe daude burrukan, bai baina ez, hortxe materialak gareztu dira, eta hor daude pixka bat horrelako konflikto baten, baina teknologikoki bideragarriak dira, eta ikusiko ditugu seguru, ez dakit urrengo 5 urtean, urrengo 5 urtean, baina ikusiko ditugu seguru eta asko, olatu energiarenak nik uste ikusiko ditugula, pentsatu nahi ikusiko ditugula, baina desde luego ez dira izango kopuruan eta eskalan ez dira izango, ez dira hurbildu ere ingo haize edo eguzki energian dispositibotara. A ber, nik uste txalo bero bat merezi dutela, ez? Asko kafaltzera joan berra izan dute, edo prestatzera, edo jatera, orduak ala dira. Eskerrik asko guztioi, eta, urren arte, ez da? Eskerrik asko.